Bizi ahal izateko eta berme guztiz duintasunez euskaraz bizitzeko dugun eskubide horrekin zerikusia zalantzarik gabe, eta zehazki esango dizuegu gainera azken kilometro hori 3436garrena izango dela Ilaski, eta hementxe alboan izango dugula gaurko zuzeneko berezi honetan. 11 egun izan dira, bueno, berez 2175 kilometro zeharkatu ditu korrika horrek, baina lekuko hartzeak bai 3000tik gorako horiek izan dira. Egia da kilometroekin tartekatzen dugula. Egia da ez dagoela nahikoa kilometrorik, hainbeste lekuko zale biltzeko korrikak hori du, eta eskerrak noski baietz. Eta ikusten duzue, ze nolako ibilbidea egin duen, Atarratzetik abiatuta, mendebalde honetara, Bilbo handira bidean, izugarria izan da ibilbidea, eta euskal lurralde guztiak zeharkatzeko aukera izan du korrikak gainera, baina eskualdeak batuz, mugak gaindituz, ez soilik Bidasoako mugalde hori, baizik eta euskal lurraldeen arteko zigizaga horretan ederra izan da bailaren arteko josketa hori, eta korrikak beste behin ere errepide nagusi horietatik badela herri bat erakutsi dugu. Ba, erraldoiez inguratuta gaude, baina oso ondo inguratuta be bai elkarlanien, datorren programa izango da. Oinatz Martinez, 28. kanala, Garazi Karrera Berria Telebista eta Andoni Elduayen Gukako kazetariak ere gurekin izango dira. Ze moduz, hirukote? Kaixo bikote, hementxe gaude, zuek ondo esan duzuen bezala, Bilboko udaletxe atari honetan, eta guk ere korrikaren berri hemendik emango dugu. Mezu sekretu hori ez da ona iritsiko da hemendik gutxira Euskal Herria zeharkatu du Xuberutikan mendebaldera, eta gu, goizean zehar hemen protagonistak bilatzen ibiliko gara. Beraz, hemendik gutxira hitza eskatuko dizuegu bikote, oraintxe arte. Oso ondo. Halaxe ba, eta Onintza Enbeita gurekin dugu, honezkero, eta gainera ondo inguratuta, giro paregabean, ez dakit behar bezala entzuten gaituzun, Onintza, zer moduz dator korrika? Korrika topera dator, jentez lepo dator, ikusi dugu Bilbora sartu garenean zenbat jente dagoen kaleetan, korrikaren zain, orain erraldoiak, hau amets bat da. Nik uste dut amets bat izan zela orain dela 40 urte korrika elurretan abiatu zenean, inork ez zekienean nora iritsiko zen, amets bat dela jendetza guzti hau korrikaren inguruan bilduta ikustea. Ibili zara? Petoarekin zatoz, zein da plana, Onintza? Ibili naiz, aurten gainera oso harro nago, ze 5 lurraldetan egin dugu korrika, Atarratzetik abiatuta, eta gaur ere asmoa da hemendik ateratzen naizenean kilometro pare bat atzera ea egiten dugun, baina gaurkoa uste dut korrika baino gehiago manifestazioa izango dela, jendetza honekin inposiblea izango da korrika egitea. Onintza, zure azken liburuan gainera halako aldarri bat egiten da, euskara gordailu izateko hiriburuek badute garrantzia noski baietz, populazioaren gehiengoak gaur Bilbo handian gara, horretan ez da zalantzarik, baina non dira gordailu horrek, arnasgune horiek, akaso ez direla museo, baizik eta egunerokoan, landagune ere bada hori, ze norainoko aintzatekotasuna du, ahalegin gehiago egin beharko genuke, garrantzi gehiago eman, baliabide gehiago. Bai, nik uste dut arnasgunez eta hitz egiten dugunean, iruditzen zait egiten dugun akatsa dela, badirudiela arnasguneak direla museo batzuk, euskeraz bizi den jende bat bizi den, parke tematiko bat edo. Eta nik uste dut egin behar duguna dela entzun, arnasguneak entzun, landa eremua entzun, eta landa eremutik hiria entzun, hiria ere euskaraz mintzo dela, eta klixeak apurtu, ez da? Ez da, bueno, landa eremua ez da duela 50 urte zena, eta hiriak ere ez, orduan elkar entzun behar dugu, euskara biziko bada derrigorrez elkar behar dugulako, nik uste dut, parke tematikorik ez duela behar euskarak, hiztunak behar dituela, eta hiztunek elkarri entzun behar diogula. Ze azkenean euskara eta euskalkiak eta hombre ez dira galduko, erronkariera ere gordeta daukagu bideo baten. Baina egiten ez denak gero ez du balio, orduan nik uste dut elkar entzutera kondenatuta gaudela. Gero korrika aldarrikapena da, noski, baina emozioa da. Zer dauka korrikak? Azaletik sartzen zaigu eta oilo ipurdi hori ezin dugu kendu gainetik. Erabat, ez da, bueno, nik uste dut, korrika, ez dakit, neurri baten denok garela kontziente zantzugabekeri badela, ez? Zer egiten dugu guk lekuko baten atzetik korrika gure hizkuntzaren alde, ez da, hizkuntzaren alde egin behar dena da hitz egin. Baina aldi berean hunkigarria da, iristen ikusten duzunean, jende guztia pozik doa korrikan, irribarretsu goaz, orduan bada igual, euskaldunok, gure zapalkuntza honetan, gure hizkuntzaren gutxitze honetan, kriston pisua eraman dugu gainean urte askotan, eta korrikak apur bat liberatu egiten gaitu. Korrika goaz, kantuan goaz, oihuka goaz, eta badauka transmititzen du poz bat, eta Pozetik edo alaitasunetik euskararen alde egiteko ekimen bat, eta nik uste dut horregaitik dela hain hunkigarria Korrika. Akaso, Dragoi Bolarekin hasi ginen belaunaldi horretan, benetako superheroia Korrika bera zen, izan zitekeen, bada? Hombre, dudarik gabe, zazpi bolak elkartu eta agertzen den dragoia Korrika da. Zazpi lurraldeak euskalduntzen direnean behar izango ez duguna, Korrika izango da, eta dragoiaren moduan desagertu egingo da. Bitartean, Korrikak josi beharko gaitu eta aldarrikatzen jarraitu beharko dugu. Gero, hizkuntza oinarrian, bueno, zuzeneko irudiak ikusten ari gara, goiz osoan zehar Santutxun Bilbon, dabilelako auzoz auzo dabil Korrika, eta, bueno, udaletxe aurre honetan, amaitu arte hortxe, jarraituko dugu. Oinarrian hizkuntza jartzen duen, bueno, disiplinan, bertsolaritzan be, honintza bazabiltzate, bueno, elkarlan, une oroko elkarlan hori, ez da? Bizirik dagoen herria dalako, egiten ditugu gauzak, gauza ederrak egiten ditugu, baina beti, bueno, biziraupen horretan be bai. Gauza handiak egiten ditugu eta sinetsarazi digute, gure hizkuntza dela, gutxitua, ez, horrela deitzen diote, eta nik uste dut, guk aldarrikatu behar duguna dela, gure hizkuntza dela gutxitu arazia, eta guk egiten ditugula gauza handiak euskararen alde, baina batez ere egiten dugula gauza importante bat. Eta dela goizero ohetik jaiki eta egunero erabakitzen dugula euskaraz lanean jarraituko dugula, euskaraz sortzen jarraituko dugula, kazetaritza euskaraz egiten jarraituko dugula, kirola euskaraz egingo dugula, ze guretzat ere askoz errezagoa litzateke gauzak, beste hizkuntza batzuetan egitea. Ate gehiago irekiko litzaizkiguke, ez? Neurri baten. Baina nik uste dut gauza handiak egiten ditugula eta egunero erabaki importante eta elegante bat hartzen dugula euskaraz jarduten jarraitzearena eta, bueno, honek ematen duena da indarra, erabaki hori hartzen dugun aldiro indartsuago hartzeko. Ba, halaxe, Bilbo handian hain zuzen ere aldarri hori ere luze eta zabal zabalduko da, zalantzarik ez, aire irudi horietan, ikusten dugu, non aterrizatuko duen, Korrikak kasu honetan, Zazpikaleak ere zeharkatuta, une honetan Santutxu aldean da, eta jendetza honezkero udaletxe inguru honetan, Korrikaren helduerari, halako harrera ahalik eta beroena emateko, ez zailaski? Gune ezberdinak gaur eta jaia hirian zehar banatuko da, bakoitzak, plan ezberdinak izango dituelako. Orain, amatxo ibiliko zara gaur? Bai, bertsotan ere egin behar dut, baina gaur plan, familiarra egingo dugu bakizue hainbeste urte heteropatriarkatuaren kontra, eta azkenean amaitzen duzu familia nuklear baten eskabadora gustatzen zaizkion, ume seme batekin, baina bizitza, euskara gara, baina kontraesanak ere bagara, orduan gaur bertsotan eta famili planean ibiliko gara. Badagoelako, zer egin eta zelan, gozatu. Honintza etzian baten bat egongo da begira eta, bueno, agian gonbidatuko dugu Bilbora etortzen, zergatik merezi du hemen, danok bat egitea, sentitzen dugulako danok gaur zerbait konpartitzen dugula, ez da? Zergatik etorri gaur Bilbora? Nik uste dut Bilbora etortzeak merezi duela ikusteko badagoela komunitate bat, ez gaudela bakarrik, gure eremuan bakarrik ari garenean horrela sentitu arren ez gaudela bakarrik, hemen jende asko dago, mota askotako jendea dago, eta jende guzti honek euskaraz bizi nahi du, orduan, etorri Bilbora eta izan komunitate zoragarri honen parte, zoroz betetako komunitate bada, 3000 kilometro egin ditugu korrika, baina bejon deigula. Eta halaxe bejon deizula zuri ere Onintza Enbeita, eskerrik asko Onintza Enbeita, ze ederra beti zu ikustie, ondo pasa gaur. Eskerrik asko. Ondo izan. Eta halaxe goazen, bidali bereziengana, izan ere gaur badakizue zuzeneko berezi honetan hainbat eta hainbat ari gara elkarlanean, Oinatz aurrera. Bueno, ikusten duzuen norekin topatu naizen hemen Maria Blancorekin nago, eta Maria gaur eguerdian ordu batean zuek, Punpairez emankizuna eskainiko duzue Plaza Berrian Bilbon hemen. Punpairez, zer da Punpairez? Taldekide bakarra hemen daukagu, baina ez dutaz aparte beste hainbat ere badituzue. Kontatu iguzue. Ze ez da Punpairez, Punpairez dana da. Bakarrizketak, musikak, elkarrizketak, osea, eske danetik egite dugu. Azkenian dakau suertia badakau taldekideak Xabin Fernandez. Xabin Fernandez oso ezaguna, danok ezagutza dugu, oso mutil saltxerua, beak egite ditu pixka bat beroketa lanak. Gero nago ni, elkarrizketatzen eta pixkat dana kalkulatzen, kontrolatzen saiatzen naiz, Ahal dan neinen behintzat. Ahal dan nean, baina dan eskutatik jute zein, baina bueno, hortxe, ahalegina egiten. Gero Antoni Iriarte izatea, ba, pixkat, bueno, emate ona beste joku saltxa bat, ba, performance edo elkarrizketa pixka bat bereziak egite ditugu berekin. Eta gero June Gabarain eta Xabi Solano dago, zoragarriak. Dala musika zuzenien, eske bakizu zer da musika zuzenien eukitzia, eta gaur egin dugu bereziki, ba, zerbait berezia, claro, azkenean Bilbon gaude, korrika da. Zerbait potentea egin beharra zegoen gaurko, ezta? Eske, a ber, hau da, hoixe, gutxitan eta holako aukera, Plaza Berrian egoteko, kriston leku polita gaude. Esan diguzu, elkarrizketak, bakarrizketak, musika, umorea, hori guztia nola uztartzen da? Hori da nahitea, ba, pazientzia askokin. Baina hori, pazientziakin, eta azkenean nik uste dut elkarlan handia dakaula, elkar oso pertsona desberdina gea eta oso ondo moldatze gea hortan. Orduan, pazientziakin, ni pazientzia gutxi dakat, esan beharra dakat, baina saiatze gea, pazientzia gutxi, ondo moldatze gea. Aipatu duzu korrikaren amaiera bertan Bilbon zuentzako ilusioa, ez da, egiten dizuen zerbait dela, zer suposatzen du zuentzat? Nola aurre ikusten duzue gaurko emankizuna? Bueno, egia esan, korrika niretzako oso oso, a ber, ni euskeraz bizi, ni ez naiz, korrika gaur eta gero ja ahaztu egiten zaigu eta ja erdera bueltatze gea, eske, a ber, Urte osoan euskararekin hortxe ibiltzen zea, ezta? Fidel, fidel. Zestuarra naiz, osea, Zestuan egia nik uste bizi gala beste realidade batean, bueno, gure eskualdia, bai, Azpeitia, Azkoiti, Zumai, osea, nik uste dut oso inguru euskaldunean nagola, inguru oso euskalduna daukat baita. Saiatzen naiz noiz o noiz erderaz hitz egiten, ze bestela hori ere galdu egiten dut, eta ez da komeni. Baina azkenean niretzat, korrika, bueno, beti naiz emozionauta, ai, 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 korrikan Maria, korrika ibili beharra daukagu, moztu egin behar dugu eta agurtu egingo ditugu ikusentzuleak, Bueno. zorte on, ondo pasa eta ikusiko gara. Vale. Zuena da hitza, bikote. Ba, sekulako plana daukagu gaur guztiok eta hementxe gure gonbidatu barriak be bai, Eneko Aspenera Amazo, ze moduz? Egunon, oso Ondo? ondo, oso pozik. Plan ikaragarria daukagu. Zelan? Plan ikaragarria. Bai, ja korrika egin dut, horregatik etorri naz txandala bueno, Barakaldokook txandala asko erabiltzen dugu, ez bakarrik korrika egiteko. Eta oso pozik. Betiko lez malkotxoren bat bota dute, bai. Apurtxuet hunkituta. Oso hunkigarria da niretzat, bai. Bueno, bai bata eta bai bestie. Etxetik kanpo. Azken aldian, eta honelako kontuekin Euskal Herrira etorri. Bai, aste honetan Euskal Herrira bueltatu naiz eta bueno, gainera familia ikustera, baina bereziki, ba, bueno, korrikari ongi etorria eta amaiera ematera. Momentu hunkigarri asko izan ditu aurtengo korrikak, besteak beste gaur ikusiko dugu. Bueno, ba, mezu hori nork idatzi duen, hortxe, zuzeneko irudi horiek, bueno, mezu hori nork idatzi duen, eta besteak beste ze garrantzitsua lekukoa eta lekuko egileari, ze irudi ederrak, ze omenaldia Gorritiri. Ba, halaxe, bai, Laski eta Santutxu inguru hortan ikusten dugu lekukoa, baina lekuko honek baditu, ez soilik urteak atzean hainbat eta hainbat istorio eta horretan Gorriti nola ez dugu aintzat hartuko gure eskultore, sortzaile eta gizon magikoa, esan genezake gainera nolabait, euskal berpizkundearen garai baten edo ziklo baten amaiera ere gerturatzen ari zaigula, horren lekuko, Gorriti bera, eta zer esan, ba, Tailu inguruetan, poliki poliki, baina lekuko hartu zuen eta aipamena egin nahi genion, merezia eta aitortza hori ere badagokiolako Gorritiri, askok akaso ez dakitelako, ez da, nondik ote datorren lekuko hori, hain maitasun handiz ez, zizelkatutako lekuko hori. Une eder asko izan ditu, baina hau izan da. Bueno, hasierako lekukoa, Remigio Mendiburuna, bueno, roska barik, eta, bueno, ba, Gorritiren, ideia ze ona be bai hor mezua jartzeko. Ederra izaten da, Barakaldon korrika eginda zatoz. Bai, orain dela 2 urte lekukoa eroan neban eta gainera gogoratzen dut hor epaitegietan dagoen aldapa gora egin nuela, eta gero atzera begiratu neban eta negarrez hasi nintzen, korrika eta negarrez lekuko agazu ondino emozionatu egiten naz. Azkenean pentsatu, orain dela 100 urte 0 euskaldun egoten zirela Barakaldon. Eta gaur egun esaten da ehuneko 18 dela, 18.000 euskaldun daudela Barakaldon. Orduan eboluzioa kristona da eta niretzat ba ohore bat izan zen lekuko hori eramatea orain dela 2 urte. Zentzu horretan Eneko, edozein kasutan Barakaldoz ari gara, tokian tokiko korrikaren parte hartzeaz, baina gaur egun esan dezagun euskara digitala ere badela eta adimen artifizialak agintzen duen garaiotan ere garrantzitsua dela euskarazko adimen hori, toki guztietara heldu ahal izatea edo erabilgarri izatea, erabiltzea barne. Hor dago gakoa, egin behar dugu euskara darwinista bat, ez? Adaptatzea, gaur egungo garai horiei, non dana laburra eta tiktokeroa, behar dugu sortzaile gehiago eta adaptatzea, nahiz eta ados ez egon, adaptatzea bizimodu horretara. Kapsula oso txikiak, oso adiktiboak, eta holan erakarri gazteak eta erakarri ba, gaur egungo gizarteari. Gazteak erakartzen bere lanarekin, bueno, ba, Nerea bazabiltz, esan dugu Euskal Herrian, Euskal Herritik kanpo ere bai, baina erreferenteak izan be bai gazteentzat ze garrantzitsua dan gure hizkuntzan lanien jarraitu ahal izateko eta existitzen jarraitu ahal izateko ere bai. Ba bai, halaxe da bai, eta beti, ba, bueno, nahiz eta kanpoan bizi, ba, gozada da Euskal Herrian proiektu asko egotea, orain adibidez, pila bat serie ari gara rodatzen, Bilbon, Euskal Herrian, eta nik uste dut gozada bat dela, horrelako edukia edukitzea, bai, gazteontzako, bai etxeko txikienentzako, eta bueno, ni hasi nintzen euskeraz lan egiten, eta beti, ba, ez dakit, gozada bat da beti etxera bueltatzea, hemen, proiektu potenteak egitea, eta gero, ba, bueno, ba, aukera hori edukitzea. Nik bioi galdetu nahiko nizueke, zera Nerea Eneko, 24 orduko zuzeneko horrek, zerbitzu eskaintzen al du Euskal Herritik haratago ere, euskal komunitate digital horrek, edaten ote du Korrikako zuzeneko horretatik, atzerrian, Korrikako zuzeneko horrek ze nolako arrasto uzten du, ikusten da, ikusten duzue, gomendatu duzue inguruan. Bai, guk ikusten dugu beti, gainera, etxetik kanpo bizi garenontzako, ba, gozada bat da hori eukitzea, ze azkenean etxetik hurbil sentiarazten gaitu horrek, eta gero, ba, beste lagunei erakusten diegu eta flipatzen dute nola hau daukagun, Euskal Herri mailan, eta nik Erasmusa egin nuen Bretañan, Frantzian, eta han, kasualidadez, badaukate ere bai, horrelako ekimen bat, korrikatik hartu zutela ideia, eta hori ere bai oso, bueno, oso polita iruditzen zait. Esportatu dan ideia izan da, eta mundu osoan korrika ere egiten da, horri buruz ere hitz egingo dugu. Kalifornian, korrika egin gendun, askotan ganera, korrika dauenean, Kalifornian, San Francisco hirian korrika egiten da, jartzen da seinalea eta hor gabiz korrika egiten, polita da benetan, eh? Hain urrun dagoen leku batean korrika ere bai parte izatea. 11:18 dira zuzenean hementxe Bilbon eta Garazi Karrera ere gonbidatu batekin, Garazi. Bai, kaixo, hementxe gaude Aimar Lopezekin zuek ongi esan bezala saioaren hasieran Euskal Irratiek eraman zuten lehen kilometroa eta Aimarrek, ba, han bertan egon ez arren errealizazio lanetan ibili zen eta jakin nahiko genuke nola bizi izan zenuen hori, Aimar. Ba, egun on, <laughs> biziki hunkigarria izan zen. Ez dakit, aitortza bat jasotzea, badira 40 urte pasa Ipar Euskal Herrian, gure irratia, Irulegiko irratia eta Xiberuko hotza lanean ari direla, euskarazko informazioa eta informazioa zaragokoa ere egunero ba, etxez etxe eramateko eta euskaraz eramateko eta ez dakit, aitortza hori biziki hunkigarria izan zen. Aipatu zuen bezala ni teknika lanetan nintzen, baina Charlotte Etxeberri eta Ximun Kajeje lankideek hartu zuten lehen aldiz, lekuko hori Atarratzeko plazan, gainera Atarratzetik, abiatu eta 41 urtera ez, lehen aldiz abiatu eta 41 urtera, eta biziki ez dakit, berezi izan zen, hunkigarria izan zen, baginen, lankide bat eta ni hor ginenak, antenan hori guztia kontatzen ere, bueno, negar malkoren bat edo bertze atera zitzaigun, zuzenean geundela, eta bai, ez dakit, hunkigarria, polita, eta gure momentu hortaz gain, Atarratzeko horrek ez dakit niri zerbait berezia ekarri zidan plaza hori, hain beterik ikustea, gure lankidea, gure lagunak ziren horiek antolatzen ibili zirenak, urtebete inguru pasa dute Basaburuko euskaldun eta euskaltzaleek, antolatzen korrikaren abiatze hori, eta ez dakit, hunkigarria izan zen, eta gaur hemen egotea bada agian, zirkulua ixteko modu bereziren bat, badakite bertze kide batzuk ere hemen daudela, beraz, polita. Bai, hala da, eta hasiera ez ezik, gainontzeko beste 3 orduetan ere ibili zinen han lanean, aurrerantzean ere jarraituko zenuen ziurrenik korrika, nola ikusi duzu, nolako ibilbidea egin du gaur hona Bilbora heldu arte? Ba, ez dakit zuen impresioa zein den, niri, ez dakit, hurbileko batzuek aipatu didate, biziki hunkigarria izan dela aurtengo korrika, biziki polita, normalki baina gehiago, egia da, ba, zuek eskaintzen duzuen 24 orduko zuzeneko horrek ematen digula denoi gure lurraldeetan, gure eskualdeetan, herrietan ez dabilenean ere ikusteko aukera, ez, korrika, eta emozio horiek eta euskararen aldeko, ez dakit, arnas hori, iristeko eta ikusteko aukera ematen digu, baina bai, biziki ederra izan da, ondotik gure eskualdetik, aste honen hastapenean Hendaia ingurutik, gauez pasa zen goizaldez, eta ikaragarrizko jendetza, eta ez dakit horrek beti ekartzen du zerbait, ez, aipatzen genuen antenan sartu aurretik Garazi nola egunerokoan batzutan ez dugun ikusten, ez, euskararen alde, holako pultso bat dagoenik, baina badago, korrikak gaitasuna badu bi urtean behin baldin bada ere aktibatzeko pultso hori, momentu hunkigarri bat ekartzeko, eta uste dut bateria kargatzen dizkigula euskaldunei, gero ez dakit bi urtez, baina tarte batez bederen bai, itxaropen bat izateko, lanean borrokan aritzeko gogo bat izateko, eta hori ekartzen du korrikak niri bai bederen. Bai, arrazoi duzu, indar bat ematen duela, ez? Aurrerantzean borrokan jarraitzeko, ea iristen den uneren bat borrokan jarraitu behar ez duguna, baina ematen dugula indar bat. Eta gaurko egunari begira, zein dira zure geroko asmoak? Ba, bueno, hemen zuekin pixkat solastu eta ondotik ba, ekitaldia ikusi beharko dugu, lekuko barruan zer datorren, nork idatzia den, elkarrizketa egin beharko diot, hori idatzi duenari, beraz momentu berezi hori ere segur, eta ondotik ba, Bilbok eskaintzen diguna, uste dut besta pixka bat badagoela, sorpresaren bat edo bertze argitu dela sareetan ere duela gutxi, beraz ba, hemen gibelean dugune Areatzara hurbildu, pixka bat gozatu, aspaldiko lagunak ere beti izaten da momentu holako ekimenetan gurutzatzeko, beraz, ba, gozatu, euskara ospatu, euskara baikara eta euskara izan gaurko hontan bai. Oso ongi, Aimar, ba, gozatu zuk ere eguna, eta Ilaskiekin pentsatzen dut hor beste gonbidaturen bat zai izango duzuela, beraz, zuena da hitza. Bai, jarraituko dugu, Eneko Axperekin eta Nerea Mazorekin gaudelako, Eneko sortzailea zara eta Barakaldori buruz berbetan egon gara, eta musikaria gazte-gaztetatik saltsa guztietan sartuta, baina gero, bueno, ze ibilbide egin duzun Euskal Herritik kanpo eta Kalifornia aipatu duzu eta NASAn eta lanien, hau dalako galdera zientifiko bat. Korrika emozioa da, baina korrika fisika da, eta korrika kimika da, eta korrikak zientziatik badauka. Kimika. Zergatik hunkitzen gara horrenbeste zientifiko baten eta zientzialari baten azalpenetik. Azkenean gaur egun denbora asko pasatzen dugu laborategian, lanean, pantailetan, ez? Lehen ia elkarrizketa guztiak ematen ziren mundu fisikoan, ez? Eta orain gaur egun ia elkarrizketa guztia ba, WhatsAppetik, Instagrametik emoten dira. Orduan hor ere bai zaindu behar da euskera, baina hona zatozenean ikusten duzunean jendea mundu fisikoan korrika egiten euskaraz berbetan, da como bueltatzea aurreko mundu horretara eta benetan horregatik uste dut hunkigarria eta kimika hori dagoela, bai, duda barik, bai. Eta sentitzen gara zeo zeren parte, Nerea, hemen danok korrika egiten, danok lekuko baten atzetik, lekuko hartzen eskuz esku dabilena, eta sentitzen gara geu be, bueno, ba, aletxu bat gehiago garala, ezta? Ba, bai, osea, pentsatzen jartzen zarenean, ze ohituta gaude 24. edizioa da, esan nahi dut aspalditik daramagu hau egiten, baina benetan pentsatzen jartzen zarenean, nik esaten dut, eske pasada bat da, eta bereziki lehen esan duguna, ez da, kanpokoei azaltzen diogunean, esaten dute, zuek, osea, zoratuta zaudete, itzelak zarete, osea, hauek, hau zuek bakarrik egin dezakezu, ez da? Eta, Lehen bueno, ba, bai. Ari galdetzen genionea, superheroi ere ba ote den korrika, dragoi bolarekin alderatu dugu, eta dragoi bolako dragoia ote den korrika herensuge lan horretan, edozein kasutan zuentzako, zuen bizi ibilbidean, zuen euskaldun izaera horretan, euskaraz bizitze horretan, korrikak ze autopista utzi dizu edo, ze arrasto, ze izan da korrika zuen bizi ibilbide horretan? Ba, niretzat, azkenean euskara da, nire parte oso garrantzitsu bat, nire aitite izan zan Barakaldon, lehenengo euskara emoten, logikoki klandestinoa zan, bermeotar bai. bategaz, bai. Eta niretzat, ni ja jaio nintzan kakotxen artean estigma on horrekin, ez? Eta gero, zelan aldatzen den gauza, adibidez gaur aipatu nahiko nuke, gero eta etnia eta arraza gehiago ikusten direla korrika egiten, eta hor egin behar dugula bultzada, ba, ze azkenean 2000garren urtean bakarrik 1% zen immigrantea, gaur 14%a, 2050garren urtean 30%a, heren bat. Orduan hor nik uste dut bultzada importantea egin behar dala ere bai. Hor esan genezake ere azken batean, korrika anitza dela, oso anitza dela eta baduela halako gaitasuna komunitatea batzeko, ezta? Akaso gutxitu egiten den hizkuntza batek ahalmen hori garatzen duelako eta agian bazter batean geratzeko arriskuan denari ere nolabait atea zabaldu eta komunitate baten parte izateak euskarak ematen duelako aukera euskarazko mundu baten parte izateko, ezta? Asko galtzen da euskaraz zertxobait ikasten hasi gabe edo euskaraz jakin gabe, edo? Bai, nik uste dut, korrikan mundu guztiarentzako tokia dagoela, nik, bueno, berriz ere kanpoan bizita badaukat jendea inguruan euskera ikasten ari dena, interes handia sortzen diona, eta hau gure izaeraren parte da, gu bereizten gaituena, eta era berean, ba, denontzako tokia dagoela. Orduan, ba, bueno. Gaur ze plan? Bueno, nik ja egin dut korrika, izerdia bota dut, euria jausi jate, bueno, danetarik. Urtaro guztiak zeharkatu dituzu, ezta? Urtaro guztiak zeharkatu dituzu Hori da, gaur, hori da. momentu batean, ez? Orain, Beroketa lan honetan. Potetxo bat hartuko dugu ospatzeko eta energia hartzeko barriro ere. Birkargatzeko. Nik tamalez aurten ezin izan dut korrikarik egin, belauna bihurrituta daukadalako, baina orain, ba, bueno, korrikari ongi etorria egin, lagunekin batera, familiarekin eta ospatu. Ba, eskerrik asko 4 minutotxo 11:30etarako, bueno, ba, hortxe 12ak inguruan saltsa izango dugu hemen, orain ere badaukagu, baina Nerea Masoeneko Aspe ze ederra beti, zuek ikusti, eskerrik asko, hurbiltzearren hona. Zuei. Egun zoragarria pasa. Barakaldon ere euskararen alde. Noski baietz. Eta aurrera, bueno, aurrera jarraituko dugu, gonbidatu gehiago ditugu guk, eta Andoni ere baten batekin. Noski, jendea zai ikusten dugula Bilboko udaletxe inguruetan, baina honezkero Begoñan auzoan barnena ikusi ahal izan dugula, Santutxutik Begoña aldera, beraz, gero eta gertuago da, erdigunea zeharkatzen hasteko gutxi falta zaio korrikari. Aurrera, Andoni! Bai, hemen kalean jende pila bat ari da, ba, hemen udaletxe aurre honetan biltzen, jai giroa da nagusi eta jai horren bueltan, ba, Urola Bailaratik, Gipuzkoatik etorri zaizkigun bi lagun ditugu, Ane Arrizabalaga, Urolako eta Urola Garaiko AEKako, bueno, korrikako koordinatzailea zaitu duzu, eta Maite Azpiroz, Urolako AEKako koordinatzailea bikote, egun on. Bueno, atzo igaro zen, zuen eskualdeetatik esango dugu korrika. Bueno, nola joan zen eguna? Ondo, hartuko duzu. Ah, bale, oso ondo. Mundialak izen ziren, bai, bi eskualdetan, egixe esan, herri danetan, Urola Garaian goizin eduki genuen, da goizeko txandia oso oso ondo juntzan, jendetsue, eta gu behintzat oso gustua gelditu ginen, da gero ja etxekuen genuen, da egixe esan etxekue oso emozionanti izen zan, jendetzie bitu zan, errezien euri jasa galantak egin zizkun, baina han ez zan inor geldiu, eta gero ja beraka, beraka, beraka guzela eurixeke lagundu zion, da egixe esan, ba, kolosala izan zan, jende pilo bat juntau zan, eta gu oso eskertute sentiu ginen beti bezala, eta oso emozionaute, bai. Atzokoa zuen egun gorena esango dugu izan zela, bai. Baina horrek atzetik lan handia eskatzen du, ezta? Nola joan da aurtengo korrika honen, ba, prestaketa? Aurten bai, aurten asko prestau dugu, da, bueno, esate dugu askotan olatu handi bat bezala dela, ez? Da azkeneko hilabete hauek urtarriletik korrika datorren arte, ba, lan handixe egite duela, baina egixe esan korrika ez urtean lan galanta ja, eta ibilbide osue markatzea, eta, bueno, ba, ordu asko sartzen dugu. Ta hor artin ez dugu ikusten ondik zer datorren, baina gero ja azkeneko 4 hilabete, 3 hilabete hauek, ba, ja, badator, da ja, beste ilusio batekin jardute dugu egixe esan. Maite, AEKaren oinarrian dagoen lana Euskaldunon alfabetatzea. Zein da Urola eskualdeko ikuspegia, zein da gaur egungo panorama? Zenbat ikasle dituzue AEKan, ez dakit, datu batzuk? Bueno, guk Urolan daude bi euskaltegi dauzkeu, bat, Azkoitien dago, beste Zestun, guztira 230 ikasle inguru daude, maila guztietakoak, hasiera mailatik C2 mailara arte, bai, oso datu politak gure ustez. Eta bikote, oker ez banago, baduzue mugitzeko presa txiki bat, izan ere AEKako kilometro zatia hartu behar duzu, ezta? Gaur festarako prest. Gaur bai, gaur ja bai. Gaur ja emozioz beteta, poz-pozik, gaur festa, eta ya está. Bueno, ba, bikote, ba, eskerrik asko gurekin izateagatik eta egindako lana, ba, borobildu ezazue ahalik eta ondoen. Mila esker. Eskerrik asko zuei. Eskerrik asko. Ba, hemen segitzen dugu Bilboko udaletxe atari honetan eta zuzeneko honetan aipatuko dizuegu laster helduko dela erdigune honetara korrikaren herensu erraldoi hori, honezkero kilometro gehienak eginak dauzka eta izugarrizko giroa antzematen da. Baditugu joaldunak, joaldunak ez, baina gaiteroak bai lehen entzun dituzue, erraldoiak eta gero eta jende gehiago zubia honezkero betetzen hasita. Mundua korrika gaur eta mundua dantzan jartzeko gogoz, korrontzi Aguts Barandiaran ze moduz? Kaixo, egun on, Ze aurkezpen ederra daukazuen bihar. Bai, bai, oso aurkezpen polita daukagu bihar, proiektu ederra, eta ondo hilatu duzu dena, eh? Bai, bai, korrika eta gure proiektua ondo hilatu duzu. Bai, ba, bihar ETB Egoitzan, goizeko 11:30etan aurkeztuko dugu Mundua Dantzan izeneko proiektu berria. Bueno, gauza asko iragarriko ditugu eta ilusio handiarekin esango nuke. Urteurren bat aitzakiatzat hartuta proiektu handi bat. Hori da, azkenean badakizu Ilaski, guretzako oso garrantzitsua izan dela gure hasieratatik, trikitixa, dantza, eta pixkat, dantza aitzakia hartuta eta nola 10 urte dira ja, gure korrontzi dantzan izeneko proiektua abiatu genula, ba, hori aitzakitzat hartuta, ba, bueno, ba, gauza berri bat, dakarkigu. Eske ezin dut gauza askorik esan. Claro, eske hori da kontua, eske hor nago neurtzen, hitzak neurtzen nabil, eta ezin dut lasai hitz egin, hori da kontua. Baina hitz egin dezakegu besteak beste, bueno, zuzeneko irudi zoragarriak ikusten ari gara, Bilbon zehar korrika gaur egun osuen, baina zenbat konpartitzen dugun, Agus danok, gure hizkuntzaren inguruen, gure kulturaren inguruen gabiltzan danok lanien, Ze polita. Nola konpartitzen ditugun, zenbat kode konpartitzen ditugun. Egon naiz hor, Zazpikaletan, kalderapeko aurrian, taberna aurrian, AEKko taberna aurrian ikusten korrika nola pasatzen zan, eta ikaragarria kaleak ez zun ematen, egon gara eskina baten ikusten, eta 5 minutu, 10 minutu ez dakit, eta jendia pasa eta pasa, pasa eta pasa, eta danak euskara aitzakia hartuta, eta euskara goraipatzen, eta egia esan, niretzako politena da, dagoen ilusioa. Eske da, jendia ikuste duzu kaleetatik eta daukan ilusioa, ze polita dan gauza hori, eta korrika sortarazten duena, hori, ez dakit, eske beste toki batean ez dut ikusten. Zuzeneko irudiotan ikusten dugu edozein kasutan, akaso, korrikak utzi dizkigu irudi ederrak, mendialdekoak, elurretan ere izan da edizio batzuetan, euripean, gauez, egunez, bide horretan esan genezake aurten dantzak akaso protagonismo berezia izan duela, ezta? Ikusi ditugu lekuko hainbat, ez da gelditu lekukoa, baina dantzarako tarte hartuta, Luzaideko dantzak izan ziren lehenak oker ez banaiz, eta gure doinuak hartuta ere, Agurainen, oker ez banago, Dardara dantza taldeak, gure musika jarri furgonetan, eta beraiek, testigua hartu eta dantza egin zuten, Jose Ganduleri izeneko kantuarekin. Bueno, bakoitzak azkenean, ez dakit, bere aportazioa egiten du, eta hemendik, agur bat Dardara dantza taldeari eta eskerrik asko, noski. Eta ikusten duzue zuzeneko irudiotan esate baterako parte hartu duten, lekuko aniztasun honetan, esate baterako Bizipoza elkarteak une honetan lekuko hartua duela. Bizipoza elkartea gogora ekarriko dizuegu esate baterako Euskal Herriko elkarte ugariren elkartea dela, gaitz ezberdinak, edota besteak beste gizartean normaltasunez parte hartzeko eragozpenak dituzten haur, nerabe eta gazte horiei laguntza emateko elkartutako elkarte ugari, eta poza beste egun batez, beste korrika batez lekuko hartuta dakartenak. Dantzan egiten duen herria, kantatzen duen herria, Hori da, ez da inoiz hilko, eta batez ere bere hizkuntza mantentzen duen herriak aurrera egingo du. Horretan lan ikaragarria egiten, Agus hamarkadak ja, korrontzi badabil, folk musika egiten, Euskal Herritik kanpo askotan esaten dalako gure hizkuntzaren enbajadore bazarete, eta leku askotan, entzuten zaituzte zeuek euskaraz kantatzen eta jenteak esaten du, zer da hau, zer da hau? Bai, hori askotan gertatzen gure zaigu, ez? hizkuntza, ez da? Bai, bai, eta askotan gertatu zaigu, joaten gara herrialde askotara jotzen, aurten ere eta aurreratuko dizut, egongo gara Malasian, Quebecen, Txekiar Errepublikan, egongo gara hainbat eta hainbat, tokitan, mundua dantzan jartzen, eta beti gure aitzakia eta ez dakit nolabait esateko gu bertara joaten gara gure tradizioaren ordezkari bezala. Eta azkenean erakusleiho txiki eta xume bat izaten gara egun hortan, kontzertu hortan, toki hortan, gure musika, gure dantzak eta gure hizkuntza eramaten ditugulako, ez? Askotan galdetzen date hemen, Malasian egon zarete eta nola abestu duzue bertan, eta nola, euskeraz, gure kantuak euskeraz dira, baina han ez dute ezer harrapatuko, eta ez dute ezer harrapatzen, baina beraientzat oso gauza aberasgarria da, gure hizkuntza entzutea, nolako ahoskera dauka, nola sonatzen duen gure hizkuntza, eta beraientzako oso gauza polita izaten da. Eta hori da gure aitzakia, eta hori da gure egin beharra eta bete beharra, gure kultura erakustea, gure tradizioa erakustea, eta hortan, ja, 22, 23 urte ja bidean. Askotan esaten dugulako, zer da tradizioa, garaikidea bada, garaikidea dalako, oraintxe egiten duguna da, eta, une oro erreproduzitzen dugun gauza bat da, gure hizkuntzarekin gertatzen dana be bai, ezta? Bai, nik uste dut azkenean tradizioa izan behar dela gauza bat ondo zaindu beharrekoa, baina tradizioa beti dago eboluzioan. Trikitixa bera da adibiderik onena, ez? Trikitixa orain dela 150 urte, 160 urte, ez zegoen Euskal Herrian, eta gaur egun hartzen dugu, gure instrumento bat bezala eta gure tradizioan, oinarrituta dagoen instrumento bat bezala, ez? Orduan, nik uste dut tradizioa beti dagoela eboluzioan, korrikaren kantuak esaten duen bezala, Junqueraren azken, fandango hori bat bezala, orain dela 50 urte edo 40 urte Junquerak egindako fandango hori orain musika eskolatan erakusten dugu, eta azkenean hori da gure gaurko tradizioa. Tradizioa beti egon behar da eboluzioan, eta nik uste dut tradizioa zaintzeko modurik onena dela gauza berria probatzea, gauza berriak egitea, eta gero herriak hemendik 100 urtera kantatzen baldin badu Junqueraren kantu bat, horrek esan nahiko du kantu hori edo doinu hori edo fandango hori tradizionala bihurtu dela. Ba hortxe zuzeneko irudiak ikusten Bilbon, euria ere hasi zaigu. Eta, hementxe Uribarrin barrena dijoa, hortxe bertan, Ilaski, 3408garren kilometro horretan, eta haurrak eta nerabeak protagonista une honetan, Euri tanta batzuk ere bai, Bilbo handi honetan, baina ortzadarraren zain ere bagara, hemen eguzki ostarteak ere tarteka badabiltzalako. Etxeko egia esan, 3408garren kilometroa ikusten dugu, 3436garrena izango dela azkena, eta hementxe geure atzean, udaletxean, jakingo dugu, eskuz esku ibili dan, bueno, ba, lekuko horretan, ze mezu dagoen. Izaten da momentu oso hunkigarria danontzat, Agus. Bai, gainera nik, ostegunean egin eban nere herrian Maruri eta egin eban korrika, eta gainera euria egin zuen baita ere, baina euria berdin dio. Zu hor zaudenean korrika egiten eta korrika itxaroten, korrika egiteko, ba hori izaten da munduko gauzarik onena, ilusio handia, umeak zure inguruan dena, badator, badator furgoneta, argiak ikusten dira, ez dakit eta halako kontuak esaten, eta benetan be norbera ume bat bezala sentitzen da, eta korrika oso gustora egin nuen ni behintzat, eta bueno, han izan nuena behintzat egin nuen. Ba, halaxe, korrikaren zuzeneko honetan badakizue bidali bereziak ere baditugula eta Oinatzi ere paso emango diogu, elkarrizketatua alboan duelako prest, aurrera Oinatz. Bai, hementxe nago Aitor Bediarekin, Añube taldeko abeslariarekin. Egun on, zer moduz, Aitor? Egun on, oso ondo. Oso ondo. Bueno, Bilbora etorri zarete, gaurkoan Bilbon, emankizuna izango duzue, kontzertua arratsaldeko 6etan Areatzan emango duzue. Bueno, kontatu iguzu zuentzako zer den korrika bezalako, bueno, festa batean, ba, kontzertu eskaintzea. Ez, ba, oso berezia egia esan. Gonbidapena jaso ginunean ez ginun zalantzaik eduki, euskaran alde eitzen dan ekitaldi potolo hontan eta jentez inguratuta gainera, ber, egualdixa aguantatzen daben, baina oso berezia egia esan, bai. Aterki ireki behar izan dugu guk ere. Bai. Bilbon, esan dugu Bilbon gaudela, arratsaldean emango dezuela zuek emankizuna, zuek ez zarete Bilbokoak, Debagoienakoak, goierritarrak zarete. Ez dakit, zuen eskualdean korrika egin dezuen, lasterketatxo hori egiteko aukerarik izan ote dezuen? Ba, danek ez dakit, ni pertsonalki ume txiki batekin, Arrasatetik goizeko 4:00 pasata, ba, ezinezkoa izan zan. Iruñara joan ginen aurreko domekan, egun pasa, umiakin eta disfrutatzeko eguna, eta hoxe, bestiak, ba, euren modura seguramente egingo zabien, bakoitzak bere herrixen, baina holaxe. Bai. Aurtengo lema, Euskara gara da, Peio Reparazen ahotsean ez da entzun dugu abestia Firinfaran. Ez dakit, hurrengo korrikan adibidez, Aitor Bediaren ahotsean entzuteko aukerarik izango ote genuken, proposamen hori jasotzerik gustatuko ote litzaizuken? Bueno, zaila ikusten dut, Euskal Herri mailan musikari on asko dazelako, eta baina bueno, proposamena, ba, erantzukizun asko sartuko ginun, baina bueno, politxa izango zan be bai, baina zaila ikusten dut, <laughs> Arratsaldeko 6etan Añube Areatzan, bitartean ze plan Aitor? Bueno, ba, egualdixak uzten duzkuna. Batzuk etorri gara, beste batzuk gero datoz, egun pasa, talotxo bat jan, trago pare bat hartu eta disfruta duguna. Aitor, ba, gozatu eta egurra arratsaldean. Eskerrik asko. Mila esker. Hementxe bikote, Hori da, eguraldiari aurre egin beharko diogu bai ala bai, eta dantzarekin be bai. Agus esaten gabiltz, bihar aurkezpen zoragarria daukazuela, mundua dantzan jarri nahi nuke, korrontzi, banintz neuke egingo nuke, zeregin hori. Amorizari lapurtu diogu bere bertso ezagun horretako partetxo bat. Eta gure Lapurtu ez utzi egingo dizute, bueno, ba, Xabierrekin Arriagan be bai ikusi dut kartela. Bai, bai, maiatzean egongo gara bertan. Koplatan. Bai, hori da, eta koplak aitzakia hartuta, nolabait, 85 kopla izeneko, bueno, ba, gure kontzertu hitzaldi bat eskainiko dugu, bai Arriagan eta baita Euskal Herriko beste txoko batzutan, eta hor Xabier Amuriza da protagonista. Xabier Amurizari nik behintzat hemendik nere aitortza eta uste dut Euskal Herri osoak egin behar diola. 85 urte ditu, gure kulturaren, gure tradizioaren eta korrikaren lehendabiziko kantu hartan ere egon zan Xabier Amuriza. Lehenengo korrikako kantuaren erreferente egilea. handi bat dala, bere anekdotak entzutea joaten garenean edozein tokitara eta kotxean, bueno, hori izaten da itzela, nola pasatu zuten korrikaren masterra, mugaren beste aldera, halako kontuak kontatzen dizkizu, eta eske egia da, Amuriza bertan egon zan, hori gauza itzela da, eta azkenean, ba, hitzaldi musikatu horiek izaten dira, tartean Arriagan egongo gara, eta berak kontatzen du bere bizitza. Nik lagundu egiten diot nere trikitixarekin, kantu batzuk abestuten, kopla batzuk abestuten, baina azkenean bera da, aitzakia eta bera da protagonista, eta jendea joaten bada, hor ezagutuko dugu Xabier Amuriza oso gertutik eta ondo. Ikusteko modukoa eta entzuteko badalako beti esaten zabiltzena, Xabierrek esaten duena. Bihar adi-adi jarraituko dugu orduan, Korrontzik dakarrena, bira handi bat ere aurkeztu behar duzue eta adi-adi jarraituko dugu. Agus, beti oso ederra, zuei guztiei eskerrik asko hurbiltzearren Eskerrik asko, plazer bat eta gora korrika. Gora korrika. Eta bitartean esklerosi anizkoitza dutenen elkartea da une honetan lekukoa daramana, moteldu egin da korrika, inor bazterrean uzteko asmorik gabe, korrika badelako, inklusioaren eta kohesioaren lekuko baita ere, eta irisgarritasunari dagokionean ere, halakoxe lekuko hartzeak ere benetan garrantzitsuak dira, korrikak eta hizkuntzak aurrera egiteko ere inor bazterrean utzi gabe egin behar duelako, eta gure albo-albotik ari dira igarotzen gainera Ilaski, udaletxe inguruetara eta txaloak ere entzungo dituzue, bertan ditugulako esan da bezala, esklerosi anitzkoitzaren elkarteko ordezkariak lekuko hartuta. Ba, doinu hauekin Garazirekin ere bat egiteko tartea hartuko dugu, Garazi aurrera. Kaixo, bai, hementxe nago Maihirekin. Eta, bueno, Maihi hemen da, baina bere lankideak, minutu gutxi barru hartuko dute lekukoa, Euskalgintza Kontseilukoak. Zer moduz daude? Ondo, ondo, ez dut euki aukera hortian korrika pasan ez elkarrizketara etortzeko, baina hortxe daude denak esperoan. Imaginatzen dut urduri xamar, egongo dira lankideak eta baita ere kontseiluko, zuzendaritzakideak eta bazkide guztiak. Zuek ere korrikaren antzera euskararen aldeko borrokan diharduzue eta ikusi genuen Bilbon pizkundea egin zenutela. Ekitaldi horren ostean, zein dira Euskalgintzako kontseiluak etorkizunera dituen erronkak? Bai, pasa den abenduaren 27an elkartu ginen milaka euskaltzale Miribillan, bertan, larrialdi linguistiko egoeratikan ateratzeko, pizkunde berri baten beharra aldarrikatu genuen, eta esan genuena izan zen, ez dela bere horretan geratuko, ez? Gure proposamena pizkundarena prozesu bat dela eta mugarri desberdinak izango dituela, eta horietako mugarri bat, datorren ekainaren 13an, Iruñan deitu dugun Euskaltzaleon martxa izango da. Bertan asmoa da, pizkunde horrek behar dituen oinarriak aldarrikatzea eta dei egiten diogu, Euskal Herri osoari eta bereziki euskaltzale orori, euskararen normalizazio eta biziberritze prozesuak behar duen azkartze aro honetan, norberak bere eremuan, euskaltzaletasunetik, ekarpena egin dezan. Egia da korrika bezalako ekimenak kontzientziatzeko horretarako bide ere badirela, hemen antzematen da festa bete-betean gaudela, korrika oraintxe bertan gure atzetik igarotzen ari da, eta tira, korrika gero iritsiko da bere amaierara, baina festak aurrera jarraituko du. Zuk ze asmo duzu gaurko? Ba, ikusi beharko, pixkat geratzeko asmoa badakat, parranda ez, ze bihar lanera itzuli beharra daukat, baino zertxobait bai, pote batzuk hartuko ditugu, eta tarte batez egongo gea hemen giroaz gozatzen eta euskaltzaletasunaz gozatzen. Oso ongi, Maddi, mila esker. Bikote, zuena da hitza. Ba, hurbiltzen une honetan ze burrunba daukagun udaletxe aurre honetan, eta jendetza, korrikaren amaiera ikusi behar dugu, eta jendetza biltzen ari da. Lorea Ibañezekin gaude korrika Parisen bera ibili da koordinatzen, eta Irene Larraza Etxepare Euskal Institutuko zuzendaria be bai. Zuek agurtu eta munduan jarri behar dugulako fokua eta gure hizkuntza mundura eraman, Irene. Halaxe da, badakizue Etxepare Euskal Institutuaren lana horixe dela. Euskara mundura eramatea, euskara, kulturak eramaten du, ez? Euskal kulturak darama hizkuntza, baina hizkuntza ere irakasten da kanpoan, ez? Euskal etxeetan, Euskara munduan programan, 70 inguru euskal etxeetan eta unibertsitateetan, 35 unibertsitateetan, eta horiek ere, euskara ikasteaz aparte, bat egiten dute hemen gertatzen diren gauzekin, bat egin nahi dute, garrantzitsua da baita ere, ez? Hemendik kanpora eramatea, korrika eta euskaraldia eta horrelako ekimenak baita ere, haiek ere parte sentitu daitezen, zati oso garrantzitsua baitira eta meritu handikoa eta, lehenengo hitza aitortza hori egiteko nahiko nuke. Eta korrika zer esanik ez, honek daukan emozio guztiarekin eta hunkidura guztiarekin. Ze moduz, Parisko korrika? Aurten zoragarria izan da, inoizko jende gehien batu duen korrika, 6. edizioa da, ja dagoeneko Pariseko kaletatik egiten den korrika. Eta ja oihartzuna gara ja Parisen, euskarak ja soinua eta zarata egiten du Pariseko kaletatik, eta ja aurten 85 pertsonak egon dira korrikan, eta gero ospakizuna egiten, Ba, ja 275 lagun batu ginen bertan euskararen alde, ba, bueno, aldarrikatzera Parisen euskeraz bizi ahal dugula, euskaraz bizi nahi dugula, eta halan jarraitu behar dugula. Ikusten gabiltz irudi horiek. Parisko irudiak dira horiek hain zuzen ere, eta zer esaten du errepide bazterretatik jendeak? Ezaguna ote da korrika Parisen, gero eta ezagunago ote da, egin duzue? Nik noizean behin esaten diet, ba, hizkuntza gutxitu baten aldeko festa bat dela, euskararen aldeko festa bat, eta ere bai aldarrikatzen dugu, ba, ofizialtasuna, euskara eta euskara gutxituen aldeko ofizialtasunak. Gauza, Frantzian oraindik traba hori daukagu, bueno, traba hori dago, euskara gutxituek ez daukatela, ba, ofizialtasunik, eta ba, derrigorrezkoa izan beharko litzateke, ba, holako korrikak egitea, bai gure partez, bueno, euskaldunak jarraituko dugu korrikak egiten, baina bretoiei, korsokoei, gaskoiniakoei, oksitanoei eta kanakiei luzapen handia bidaltzen diogu eta indarra bidaltzen diogu, haiek ere bai berdina egin dezaten Pariseko kaletatik. Ipar Euskal Herriko ikasleak dira gainera horretan lekuko eza, oraindik ere azterketak euskaraz egin ahal izateko zen nolako ahalegina egiten duten, euskaraz ikasi bai, baina ondoren frogarik ez. Beti, ba, hor dago esan dudana traba, ere bai nahi dute bizi euskaraz, ba, medikura joan eta atentzioa ere bai, ba, euskaraz izatea, azterketak euskaraz egin, ikastolan ikasi, unibertsitatean ikasi eta aurrerantz, egitea euskaraz. Parisen aritzeak beraz akaso lagunduko du, ezta? Azterketa horiek euskaraz egin ahal izateko. Ba, Mugituko ote da zerbait Paris alde horretan? Bai, mugituko Lagundu da. duzu, ezta? Bai, lagundu dugu eta bueno, agian datorren urtean sorpresa handi bat izango dugu, hizkuntza gutxituen alde Parisen. Irene, esaten gabiltz, korrika mundu osoan, baina korrikaren eredua ere, jaso dute, bertako eta herrialde askotan, eta eurena egin, esportatu dan eredua izan da be bai. Bai, halaxe da, korrika ahizpak badaude munduan, oraintxe aipatzen ari zinan, hizkuntza gutxituak, eta bada eredu Bueno, euskara gauza askotan eta alor askotan da eredu, ez? Hizkuntza gutxituen artean esango nuke, bueno, ba, hoxe, asko gure atzetik dabiltzala edo eredu hori jarraitzen, eta korrika bezalako ekimenek ere, ba, atentzioa deitzen dute kanpoan, ez? Sarea zein da? Ze harreman daukazue, zuek bestelako, hizkuntzekin? Bueno, sekulako lan handia, egiten dabil Etxepare azken urtietan be bai, Irene, eta ikusten dugu, bueno, ba, hizkuntza handien inguruan eta nola mugitzen dan, baina gero, zuen artien eta Europari dagokionez esate baterako ze moduzko harremana edo sarea dago? Begira, badira sareak, non Etxeparek parte hartzen duen eta beste batzuk, ba, azkenean, eta beste eragile batzuk eta badauden. Badaude sareak hizkuntza gutxituen artekoak, hainbat, Helen erakundea esaterako, eta Etxepareri batez ere dagokio hizkuntza handien parean kokatzea. Gure lana ez da zentzu horretan erresa, baina bai ederra. Beste instituto batzuekin alderatuta txikia gera, baina ez dugu beldurrik, ez konplexurik, ez lotsik, ba, munduan beste instituto handi horiekin eseritzeko, ez? Beraz, gure kasuan, EUNIC Europako Kultura eta Hizkuntza Institutuen elkartekide gera, eta hor eragiten saiatzen gera, ez? Gure asmoa da kasu honetan, ba, handiekin ere, mahai horretan ere eseritzea eta gurea kontatzea. Eta erakutsi. Eta erakutsi, euskaltza, Erakutsi sortzen dena, erakutsi, egiten dena, sortzaileekin lanean bazabiltzate asko. Jakina, lehen esan dudan bezala euskarak, bueno, edozein euskaldunenekin, bidaiatzen du hizkuntzak, ez? Bere burua euskalduntzat munduan aurkezten duen oro bada enbaxadore bat, gurea, baina sortzailea bada eta kultura badarama, harekin badarama, ba, areago. Eta hori ere bada gure lana. Leihoak sortzea, ba, kanpoan ere, euskal kulturak toki bat izan dezan, eta honuntza begire jarri daitezen, ez? Ezagutu dezaten garen, zein dan gure nortasuna, zein dan gure hizkuntza, hemen herri bat badagoela euskeraz ere bizi dena, eta bueno, ba, hortan gabiltza baita ere. Korrikako zuzenekoaren aipamena eginaz, Abando aldean ikusten dugu korrika zuzenean, eta esango dizuegu itsasadarraren bi aldeetan dela, ze korrika honezkero luze xamar badela, Herensuge horrek, luzanga du honezkero isatsa, eta bi aldeetan ikus genezakena, eta hizkuntza, kultura, arkitektoak ere ikusten ditugu une honetan lekuko hartuta, hori ere benetan garrantzitsua delako sektore eta lan esparru guztietan euskarak bere tokia izan dezan, Ilaski. Bai, kultura esaten gabiltz, hizkuntza aipatzen gabiltz, Irene, euskaldun egiten gaituena izango da, euskara. Izango ez da, ba. Izango ez da ba. Eta gainera guk kanpotarrei eta kanpoan euskara ikasten dutenak ez dira bakarrik euskal jatorriko pertsonak izaten. Hori da. Horiek alde batetik bai, batez ere euskal etxeen bueltan elkartzen diranak euskara ikasteko, baina ikasle erdia edo berez euskal jatorrik gabekoa da. Eta, bueno, hizkuntzak, nortasunak eta gure, bueno, interes horrek bultzatzen ditu euskara ikastera eta denei esaten diogu. Ez zinan Euskal Herrian jaioko, baino euskaldun izateko aukera daukazu. Eta euskalduntzen dira eta euskaldun bihurtzen dira jakina. Gu bezain importanteak dira guretzako. Eta gero esaten gabiltzen Lorea, eta korrikaren aurrean danok esaten dugu sentsazio hori, zergaitik emozionatzen garen danok zeozeren parte sentitzen garalako, sentitzen dugulako une honetan danok lotuta gaudela hemen egotearren bakarrik, ze ederra sentsazio hori be bai, bueno, kanpuen batzen garanien geure artean be bai. Kanpoan eta jakitea ba hori, aurtengo leloan ikusteot oso garrantzitsua dela, euskera gara, herri bat gara, kultura gara, munduan zabaldu eta zabaltzen jarraitzen dugu euskera, denok gara, osea, sekulako herria gara, harro egoteko modukoa, hemen, munduaren beste puntan dauden ba, euskal etxe guztiak, euskaldun guztiak, euskaraz ikasten ari direnak, denak euskaldunak gara, eta bai, herria gara, eta euskara gara, bai. Ze plan gaur? Bueno, oraingoz hementxe festa hontan gelditu beharko dugu. Ez, gainera, bueno, gogoa ematen du hemendikan ez mugitzeko den dena oso ondo ikusten da eta. Salto egiteko, bai. Eta gero patxara pixka bat, egia esan aste mugitua izan da, eta bueno, ba, hoxe. Korrikak baldintzatzen gaitu, ezta? Azken batean, korrikak baldintzatzen du Euskal Herria, egunerokoa, eta euskalgintzan, hizkuntzan, kulturan lanean ari garen guztiok ere, nahi edo ez, korrika aritu gabe, une oroko 24 orduko horretan murgilduta gaude, ezta? Bihar sekulako biharamun emozionala edukiko dugu denok, nik uste dut. Izan dadila. Irene Larraza, Lorea Ibáñez, plazer bat, eskerrik asko, hona hurbiltzearren gozatu asko. Zuei, eskerrik Azken asko. kilometroaz gozatu behar dugu berehala eta hurbiltzen ari garelako, ekin 12etara eta ordua be gainean daukagu. Zuzeneko honetan gainera badakizu azken batean, kilometro eta lekukoen kontakizun hau ere ez da erraza izaten, Ilaski eta biok izango dugu, egitekorik datozen minutuotan, izan ere 3412. kilometroa markatuta ageri zaigu, eta denetik esan genezake une honetan, norbanakoek ere hartzeko aukera badaukatela, baina instituzioak, enpresa publiko pribatuak, euskal jendartearen ordezkaritza zabala da, eta are gehiago azken txanpa honetan Bilbo handian datozen lekuko aldaketak ere halakoxak izango ditugulako eta esanguratsuak, izango direnak nabarmendu beharrekoak, azkenean korrikaren babesletza izango delako. Gero, eta mezua ikusi eta gero zuzenean jarraituko duguna, festa dago, musika egongo da, eta besteak beste egitarauaren parte, egitarauko izarretako bat, Jogurina Boroa. Benetan baietz, eske ni nago pixkat flip. Kaixo, arratsaldeon. Jogurina, non egongo zara gaur? A ber, egongo naiz Bilbin, arratsaldeko 4:00, ba, bingoz bingo bat egiten. Azkenean izango da Aurori Badiolarekin ere bai, Iñaki Marurirekin. Ze, osea, egon da aste osoan jende pilo bat eika, eta bueno, osea, ez dala Super Bowl, osea, egongo gea hor, Baina azaldu iguzu, nere auzoan, guk geuk ere bingoa ikusita jakimina bagenuelako. Zer demontre izango ote da bingo hau, Jogurina Bingo, Boroak bai, izango dira, bai, bingo jolasa, baina sariak eta bestiak eta denetarik auzorako eta, bueno, edozein pertsonarako. Korrika? Bai. Zergaitik emozionatzen gara horren beste, Jogurina? Jo, eske, ni gogoratzen dut ja txikitatik, ba hori, ni euskaldun berria naiz, AEKan ikasi nuen, Laudion, Laudioko AEKan, oso euskera traketsa daukat, batzutan, bueno, gainera ez daukat belarririk eta mikroa. Ez da egia, ez da traketsa zure Baina hori, esan nahi dut, ja txikitatik ikusi nituen, ikastolako umeak, euskaraz egiten eta kriston enbidia ematen zian. Eta orduan ja nerabean hasi nintzen, Laudioko AEKan ikasten, eta ikusi egin dut, beti, ba hori, korrika pasatzen zanean, Laudiotik edo hurbil, ba, zen nolako emozioa jendea korrikarekin, euskararekin, eta indartu egin behar dugula, eta hori, borrokatu egin behar dugula. Nik esan nahi dut hori, errebindikazioa edo aldarrikapen bat, sortu egin behar dala, eta bai festa, baina mesedez, ez ahaztu, ze ere kolektiboko jendearekin, L G T B Q-ko, kolektiboko jendearekin ere gauzak aldatzen ari dira, eta hasiera batetan izan zan, ba hori pixka bat aldarrikapena, eta oraintxe bertan, ba, bueno, egin nahi dute, ba hori, kapitalismoko festa bat, eta ez da hori, Eta honekin ere berdin, mesedez, aldarrikatu eta borrokatu. Jogurina, gainera aurten abestia benetan sonatua izan da, bideoklipa, Zetakek ekoitzitako abestia. Naizen elkarteko haur eta nerabeak ere ikusi ditugu, abestuz, integrazioaren, aniztasunaren eta korrika koloretsu horren adierazle ere izan da. Aipatu duzu, euskarak ez du inor bazterrean utzi behar, ezta? Ke ba, ke ba, egon behar gea danok, hor, bai, eta polita da, osea, nola esaten da? Intersekzionalitatea. Intersekzionalitatea egon behar da, dan-danak egon behar gea. Bai aberatsak, bai pobreak, bai altuak, lodiak, dan-danak, pertsona guztiak. Eta ze polita bat batean abesti horretan, naizeneko umeak agertzea, eta beste pertsona batzuk, beste ahotsak, eta horixe. Aipatuko dugu zuzeneko horretan, Ilaski, instituzioek lekuko hartu dutela, kasu honetan esate baterako Bizkaiko batzar nagusieten txanda ere bada, aipatuko dugu gainera lurralde guztietako goi instituzioek parte hartu dutela, eta kasu honetan Bizkaikoen txanda da, esan da bezala, batzar nagusiek ere lekuko hartuta, hori ere beharrezkoa da, ez da, Jogurina? Bai, denetarek egon behar da, baina aldarrikatu egin behar degula, hori argi eta garbi, mesedez ez utzi kapitalismoari festa handi bat utzi, eta jarraitu borrokan. Gogoratu, euskarafobia handia dagoela. Nik esango dut, baina hori Comisiones Obreras egindakoa, CCCO eta hainbeste gauza udaletan edo ertzaina edo udaltzaina izateko, ba hori, mesedez euskeraz egin behar dute, jakin egin behar dute, eta edozein pertsona joten baldin bada medikuarengana edozein lekutara, ba mesedez, izatea posibilitatea euskeraz jasotzeko Esan nahi duzuna da azken batean guztiok gara zergadunak eta zergadun garen horretatik badagokigu geure hizkuntzan bizi, lan eta zerbitzua jasotzeko eskubidea, ez da? Beraz, hori ere izan dadila, zerbitzuari egokitua eta maila berean, gutxienik, ez dadin izan gaztelania derrigorra bai, eta euskara hautazkoa, ez da? Bai, hoi da, hoi da, hoi da, hoi da, hoi da, esan behar da horrela. Bueno, esan dugu, Bizkaiko batzar nagusietako kideak hortxe lekuko aldaketa, atzerapen apurtxu batekin datorrelako Bilbo handia da. Ai, ama. Da jende asko dabil korrika egon naiz ni begiratzen irudiak eta jende pilo bat dagoela. Ai, begira ze nola dauden kaleak. Eta prest Kriston emozioa ematen Bai. Jogurin esaten zabiltza eta gauza interesgarri asko betiko moduan. Bueno, no. Euskarara Meloiak atera egin behar ditugu. Euskarara hurbildu zara, euskarara hurbildu zinen. Bai. Eta bestelako mundu bat Bai. zabaldu zen, eta izan zara aitzindari esate baterako travestiak euskalduntzen be bai, Euskal Herrian. Bueno, esan behar dut, ez naiz, Ateak zabaltzen. Bai, ez naiz lehena eta ez bakarra, ze ja, gogoratu egin behar dugu, gogoratu egin behar dugula La muerte de Mikel pelikula, eta hor agertzen zan Fama, trans pertsona, trans emakumea, eta berak artista zan, eta berak ere egiten zituen euskarazko abestiak. Gero hemen Bilbokoa, Kepa Gallego, ni baino lehen, ere travesti moduan lan egiten zuen, eta ere euskarazko abestiak playbackaz egiten zituen, eta gero agertu nintzan ni, osea, ni ez nintzan lehena, baina bai hasi nintzala, ba hori, esnekiak gogoko ditu eta bestearekin, eta gero ja horrez gero, ba, a tope. Eta ikusgarritasun hori, gero, zelan hartu duten lekukoa, gazteak ere badatozelako. Bueno, dator superpotente, oso diskurtso eta jolaserako gogoz. Non eta Nafarroako Erriberan gainera, ez? Bueno, Iruñako drag eszena itzela da, baina ere Gipuzkoa Atletikan ere badago, hemen Bilbon badago ere, osea, egon dia goizean, travesti kilometro bat egiten, eta zoragarriak dira. Haiek dia, ba hori, hartu egin behar duten, lekukoa, eta ba, horretarako gaude gu laguntzeko eta mesedez jarraitzeko eta euskaraz egiten. Jogurina, elkarlanean ari izan zarete gainera, zure azken bideoklipetan ikusi dugu nola euskal travesti belaunaldi berriarekin batera elkarlanean ari izan zaren, eta Nafarroako Erriberan honezkero ohitura hartuta daukate gainera kilometroa hartzeko, nahiko ikusgarria izaten da, non eta gainera deigarria da, ez, eremu esan dezagun idor eta zailenean, halako kolorea, ez, erakustea eta errepidea atontzea. Ba, ni nengoen, joateko, baina justu egon nintzen, Basaurin lan egiten, korrikarako, egin nuen ere beste bingo bat, Aurori Badiolarekin, baina ni egoteko nengoen, egun horretan, ja orain dela 2 urte ere nengoen, joateko, baina azkenean, ezinezkoa izan zen. Baina hor jarraitzen dut, espero dut egunen batetan nik lekukoa eramatea, ze niretzat kriston, poza litzateke. Orain dela 4 urte ere hartu egin behar nuen lekukoa eta gaixoarek ibili nintzen eta ez, Proposatu beharko dugulako mezua edo, Jogurinak, Ze nolako, zea? Jogurinak idazti urteren baten. Ai, ama, nik eraman nahi dut lekuka egunen batetan. Jogurina esaten gabiltz eta gauzak esan dituzu, euskararen alde egin nahi dugu, baina erreibindikazio bat. Bai, Da hau aldarrikapena. Baina festa ere bada, eta zuek ere bazabiltzate esan duguna, ikusgarritasuna emoten, LGTBI mugimenduari, eta festa bidez eta umorearen bidez errebindikazio hauek egiten. Bai. Zergaitik uztartu behar dira biak, zergaitik eta umorea, hain garrantzitsua be bai. Nik argi daukat ere, bueno, osea, umorea oso garrantzitsua dela, osea, nik kasu honetan nagoen jantzita bezala, ba, batzutan, osea, serio gauza bat hartu egin behar diala, baina ere umorez eta ironiaz ere, eta gauza asko zabaldu egin behar ditugu umorearekin, musikarekin, eta batez be azken bola hontan nago umentzako gauzak egiten, eta haiek, ba hori, gauzak beraientzat, nik egindako gauzak ez dira gogorrak eta orduan, ba, izan behar dira, ba, bueno, umorearekin, politak, koloretsuak, eta beharrezkoa da ere umorea. Eta hemen Euskal Herrian umore handia dago, eta oso, bueno, berezia eta zabaldu egin behar dugu ere, bai. Hori da, zabaldu, batez ere hori, zabaldu eta guztiek lekua izan dezatela. Bai. Jo, Gurina Boroba, ondo pasa gero bingoan. Ai ama, oi, gora, gora euskara, gora eka eta gora korrika, mesedez. esan duzu, ezta? Eskerrik asko, Jo Gurina, etortziarren, plazer bat. Ondo izan. Eta Andoni ere prest. Irudi horietan ikusten da Ilaski, aipatu duzu, zabalgune hori, ba, korrika zabaltzen ari da, eta udaletxe inguru hauek ikusten duzue, ikurriñaz josita, ederra da argazki hau, eta Bilbo handiak gaur euskararen euskal metropoli izateko konpromisoa badauka, eta hala izaten segi dezala, ezta? Ba, Andonirengana goaz, ze beste gonbidatu batekin daukagu eta. Bueno, Bilboko udaletxe atari hau gaur, ba, badakizuenez, bihurtuko da Euskal Herriko agertoki nagusi eta, bueno, eguzkia ere ari zaigu ateratzen. Hemen dugu, ba, Bilbotik, bueno, ez oso urrutitik, Iurretatik etorri zaigun familia bat, Lier eta Aixa ditugu gurekin. Kaixo bikote. Kaixo, egun on guztioi. Bueno, zein da gaurko zuen asmoa? Bueno, ba, egun pasa etorri gara, ez da, goizaldien eduki dugu lekuko hartzea menditaldekoa, Iurretan bertan, eta, ba, bueno, umiek izartu die, eta emoten dago eguraldi zipe lagunduko dozkula, eta egun pasa, musika apur bat entzun, zozer bazkaldu, da, bueno, egun pasa gustora, ba, euskararen aldeko jai honetara, edo. Horrelakoak ere, ez? Etorkizuneko belaunaldientzat egunak garrantzitsuak dira, ezta? Bai, honek pe ikesten jun bidabe, ezta? Hasieran alper apur bat emoten dau, igual eguraldi honegaz umiekaz etorti, baina eurei gero geratuko jakie goguen, eta ba, bueno, gero gogo horregaz edo, ba, espero dugu hasi hori, ba, ereitea edo, ez da eurepe etorkizunean, ba, jarraitzea euskaran alde eta osatzen eta euskaraz bizitzen. Bueno, korrikaren, bueno, orain dela gutxi pasatu da, eta bueno, ari da udaletxe aurre hau, ba, korrikak utzitako arrastoarekin, ba, jendez pilatzen, hemen bertan jarraituko duzue bukaerako, ba, ekitaldi hau. Bai, hartu dugu lekue estrategikue, bukaerako mezu hori entzun ahal izeteko, eta bai, bukaerako ekitaldixe behintzat hemen jarraituko dugu, eta gero ba, arenalien edo a ber, nun topetan dugun beste lekutxo bat, egun pasa egiteko. Ba, bikain bikote, ba, mila esker eta ondo ondo pasatu. Bale, ba, eskerrik asko zuei. Sekulako plana daukagulako familia osoarentzat, era guztietako jendea dator hona eta oso ondo pasatzen du. Eta egitarau ederra gainera gaurko Egitarau zoragarria. bai. Mikel Marquez aspaldiko zelan zauz. Ieu. Bikain, primeran. Begira, eguraldia ere, Eguzkia ekarri diguzu, Mikel. eguzkia. Bai, Eguzki izpi batzuk ekarri dizkiguzu. Eguzkiak gurtzen du goia. Ze moduz, ze plan daukagun? Bikain, jo, hau planazo bat da. Planazo izugarria. Bai. Zer dauka korrikak, Mikel? Horrenbeste hunkitzen gaituena. Bueno, guk, betidanik, ez, sortzetik ezagutu dugun zerbait da, ez? Ba, umetatik. Gure adolescentzian eta gaztaroan, ba, bete-betean harrapatu gintuena, ni kantatzen hasi eta, ba, oroitzen dut, ba, furgonetan hainbat ediziotan nola kantatzen genuen garai hartan, furgonetara igo, gitarrakin, eta ikusten genuen, ez, ba, herri batera nola sartzen ginen, kriston jende pila, eta gero ateratzen ginen, eta jendea urrutzitzen zijoan, eta gero hurrengo herrira sartuta. Ba, bueno, oroitzapen izugarriak, zenbat herritan ez ote dudan kantatu ere, ba, korrika dela eta, ba, gure bizitzako parte izugarri bat. Ezagutu ditugu korrika batzuk, ekine bazabiltz egunez egun jarraipen egiten, eta azken korriketan be bai, sentsazioa hau gorantz doala jendeari dagokionez. Nik esango nuke baietz, eta zuzenekoetan argi ikusi ahal izan den bezalaxe, egia da Bilbo handi batean jendea elkartzea, esango dugu erraza izan daitekela, Baina kilometro ugari dira eta uste dut Ipar Euskal Herrian esate baterako, Lapurdiko hiriburuan Baionako zeharkaldia benetan jendetsua izan zen, Nafarroako Erribera izugarri jendetsua izan zen, eta uste dut urtetik urtera euskarak baduela halako kontzientzia aktibazio bat, eta erabileran akaso motelxe gabiltzan arren, kontzientzia aldetik ikusten da korrikak gero eta atxikimendu zabalagoa izan duela, eta hori irudi ederrek utzi digute, baina badu be alde hori, premia bat badagoela eta kontzientzia hori aktibatzen ari dela. Ze sentsazio, Mikel, hau gorantz doala? Bai, nik uste baietz. Maila hortan, dudarik gabe. Bueno, hutsuneak hutsune eta hainbestetan hitz egiten diren gure gabezi eta guzti horiek, itzali gabe edo itzal zeatu gabe, ez itzalik eman gabe, baino bai, nik uste hau goruntz doan fenomeno bat da, eta bueno, gaur egungo garaiarekin ere, badu zerikusia, ez? Ebento handien garaian gaudela dirudi, ez? Eta hortan noski parez pare sartzen da hau ere. Esango dizuet, une honetan Elkar argitaletxekoen lekukotza ikus dezakegula, eta aipamen hau egiten dut atzerapen zertxobaitekin badatorrela aipatzeko, ze honezkero esan genezake 23 bat minutuko atzerapenarekin datorrela Ilaski, beraz eskerrak eguzkia etorri zaigun, akaso eguzkiaren zain zegoen baita korrika ere, atzerapen txiki bat, baina aizue, erdigunean honezkero zeharka eta zeharka eta zeharka, atzerapen pixka batekin, baina helduko zaigu udaletxe inguru honetara. Hortxe, irudia zuzeneko ba hementxe gaude eta, Mikel, egin duzu korrika eta ze berezia izaten da norbere herritik doanean, eta orain, 24 zazpiko jarraipen hau egin da, nola hunkitzen garan be bai, edozein momentutan korrikarekin bat egin da. Bai, guk etxean ere, ez dakit, telebista jarri eta hor dago, ez? Ia 24 ordu, ez? Ba, ikusten duzu, halako lekutan da, ez dakit zenbat, 2000 eta ez dakit zenbat kilometro eta zea eta hori oso polita da gaur egun, ez? Hori ikusi ahal izatea eta jarraitu ahal izatea, dudarik gabe, ez? Eta, bueno, zure Herrian ze moduz bizi izan duzu? Ondo, ni Oriotik, oan Orion bizi naiz eta Oriotik, pasa zanean, antxe ikusi genuen unetxo batean, gero joan behar izan nuen Zarautza, baino bai, ikusi nuen justu pasatzen, eta bueno, orain Mikel, hemen. zu euskal musika sortzaile gisa, aizue, korrikak badu beste puntu bat, eta zuzenekoetan hori aipatzea ahaztu zait Ilaski, korrikak 24 orduko seinalea bakarrik ez, 24 orduko musika seinalea ere badakar, Baita ere. euskarazko eta euskal musika seinale hori, akaso toki askotan, zaila dena topatzen, segun non bilatu egin beharra dago, eta badira euskarazko kateak, irrati kateak, telebista kateak, baina gero ere egunerokoan ez da hain erraza euskarazko musika, ez dakit, gasolindegian entzutea, edota ogia erosterakoan euskarazko musika entzutea, eta korrikak hori ere badakar, ezta? Bai, eta, bota duzun horri, ez, nik ere lekuko hartuz esango nuke, badagoela, asko egiteko, ez? Beste kultura batzuk beren hizkuntza eta beren burua zaintzen duten bezala, bere musika ere zaintzen dute, eta bere sortzaileak eta bere artistak, ez da? Eta guk ere planteatu beharko genuke serioski, ez, halako batean, euskarazko musikaren kupo batzuk adibidez egon beharko liratekeela komunikabideetan, gehien bat publikoetan, ez? Pribatuetan agian zailagoa da, ere posible da, noski. Baino hori ere aldarrikapen, ahaztu behar ez dugun aldarrikapen bat da, ez? Babes hori, ez da? Noski. Askotan aldarrikatzen duzuena. Bazabiltz lanien hala ere? Bai. Kantu berria. Ari naiz, disko berria bai, kalean da dagoeneko. Joango naiz, bisitan, zea, ez, saio desberdinetan eta aurkezten, eta bai, bueno, gezurrari zor, azken nire lana, 9 berso sorta, 9 bersolarienak, nik musikatu ditut, doinu berriak egin ditut, eta hortan ere, bueno, egurra, egurra. Ederki, Ze ederra. Mikel. Ze ederra beti, Mikel, zurekin bat egitea, zu Bai, ikustea. Gauza bera. Gozatu asko gaur, gozatzeko aukerak badaudelako. Ederki, Eskerrik zuek asko ere. etortzearren, Ondo Mikel. izan. Mila esker. Esan dugu, aipatuko dugu gainera atzerapen hori, eh? Bai, Ekin, atzerapen zertxo batekin, baina ohikoa izaten da. Korrikak, ibilbidea honezkero moteltzen hasiko duelako, jendetza dator korrikaren atzetik, eta aipatuko dizuegu, nabarmendu beharreko erakundeak izango direla, datozen minutuotan, metroetan, lekuko hartuko dutenak, Bizkaiko Foru Aldundiko langileak ikusi ditugu esate baterako, baina datozenak besteren artean aipatuko dugu laster Euskaltzaindiak berak hartuko duela lekukoa, beraz datozen, lekuko hartzeak izango dira, esan dezagun, lekuko garrantzitsuenak, metro gutxikoak izango direnak, baina lekuko garrantzitsuak izango direnak. Eta irudietan ikusten duzuen bezalaxe, Bilboko udaletxea atzean, zubia lepo beteta, eta ugari dira korrikarekin batera bakarrik ez, korrikaren bazterretan lekukoari ongi etorria ematera gerturatu direnak. Gonbidatuz inguratuta jarraitzen dugu, goi mailako gonbidatuz inguratuta jarraitzen dugu. Kepa Arrasti ze moduz? Ondo, hementxe pingarilloe jartzen ez nauen ondo entzuten. Lan da lan zabiltz azken aldian. Bai, banabil, Eta zenbat lan interesgarri egiten. Bai, pozik. Eta ze harro gu zu ikusita lanien. Ze ondo. Ze moduz? Ondo, pozik. Egun ona, Iban, korrikarako etorri zara. Bai, korrikarako etorri naiz. Etxera etorri zara korrika egiten. Korrika etorri zara. Atzo justu Azkoititik pasa zan, eta egin genituen kilometro batzuk Euskarien alde, eta gaur nola ez Bilboko festa handi hontan egon behar nun FOMOak ekarri nau pixkat baita ere, eh? Ondo. Bai. Zer dauka korrikak, Iban? Korrikak dauke sentimendu berezi hori batiz bat, jo, ba, euskerie sentitze dugunak, euskeraz bizi geanak eta euskeraz hazi eta hezi geanontzat, holako hainbeste errealidade, hainbeste jende, hainbeste nortasun, ez? Euskerien aldeko holako egitasmo baten alde ikustiek, jo, ba, emozionau ezatu, ez? Eta zure herritik pasatzean nien justu leheno komentatu duzuten bezala, kilometro batzuk ikie testiguen atzetik, olatu horren parte izaten, jo, ba, niretzat da emozionantie, oso emozionantie. Aipatuko dizuet, zuzeneko hori erreparatzen, Euskaltzaindiaren txanda, Euskal Ekonomisten Elkargoa, aipatu dizuet lehen, datozen erakundeen lekuko hartzeak nabarmentzekoak izango dira, azken batean korrika ez delako, ia da sosa bilketa badela, baina erakusleiho baita ere instituzioen batasun baten isla izateko. Hori, hain zuzen ere, une honetan irudietan ikus dezakezuena. Kepa, zer dauka korrikak? Ba, korrikak, ni asko emozionatzen nau korrikak. Ni eruten hau asko ume garaira, ba, azkenien da, beste belaunaldi batzuk transmitiru duzkuen euskararekiko maitasuna eta euskeraz bizitzearen garrantzi hori, eta ni naz leku desberdinetan korrika itekua gainera, osea, asko gustau izan jat beti eta hunkidura berezi bat sortzen duz korrikak. Herri honen parte bat da, ez, azkenian. Esaten gabiltz, danok hemen gauzen danok sentitzen dugu momentu honetan, era batera edo bestera lotuta, gauzela zeo zer konpartitzen dugula, Iban. Azken finen bakoitza daukelako bere errealidadie, euskarakin bakoitza dauke bere, bueno, ba, harreman ezberdin hori ez, baino azkenien dano daukeu. Geixo, gutxixo euskeriekin harreman hori, eta gero musikiek bai ez ematik jeuen, nei musiki asko gustatzen zait, zetak asko gustatzen zait, eta aurtengo arranoaren hegaldia, lumadi berriaz, asko gustatzen zait. Eta korrikako kantu danak, osea, ni dauket playlist bat, eta playlist hortan dauzke sartute korrikakin urtero urtero ertetzen zaien kantu danak, eta beti horre oten naiz entzuten, korrikakin batiten. 24 orduko zuzenekoak menpekotasuna sortzen ditu. Bai, sortzen, eta Bai. bueno, erorketak, TikToken zenbat aldiz agertu zaizkiten aurtengo korrikako erorketak, momentu esanguratsu horiek, sare sozialetan zenbat mugitzen ari dan aurten baita ere, korrika eta nola urtero urtero igan ikusten nola, ba bueno, gaztien artien baita ere, aurten TikTokekin ikusi dugun bezala, Bai. nola jendie, ba hori jarraitzen ari dan 24 orduko seinale hau YouTubeen, eo ETB on eta beste hedabide guztietan, eta oso, ba, engantzau ditu azken finean. Eta hizkuntza fokua jartzea hizkuntzan eta ikusgarritasun ematea hizkuntzari, Kepa, zenbat lan zoragarri egiten ari zareten eta gure hizkuntzan, bueno, sortzen betidanik, Bai, baina badauz tarte batzuk halako ikusgarritasun bat lortzen dutena, lan bat, bueno, ba, kanpora ateratzen da be bai, eta danok zeuekin apur Bai. bete hegaz be bai, ezta? Bai, oso polita da. Nik gustauko jaten apur bat azpimarratzia, euskeraz sortziak daukon garrantzia. Ze herri honetan uste dut zoritxarrez, askotan sormena, ez dala euskeratik egiten, gero itzultzen dala euskerara, eta uste dut azpimarragarria dala, importantea izango litzakela, sormen hori euskeratik sortzia, ez delako berdina, hizkuntza baten edo bestian sortzia, eta ez delako berdina hizkuntza batetik bestera itzultzia edo hizkuntzan bertan sortzia, eta uste dut importantea dela euskerazko sormen horrei, lekua ikia eta azpimarratzea horrek daukan garrantziaz. Euskal Ekonomisten Elkargoaren txanda da une honetan, eta geure bidali bereziak ere zain ditugu, korrikako berri emale berezi, Oinatz aurrera. Ba bai, hemen ondoan ikusten duzuen bezala Jakes daukat, Lakarritik etorri da Bilbora, Zuberoatik egun on Jakes. Bai, egun on. Bueno, kontatu iguzu, nolatan etorri zaren Zuberoatik Bilbora? Ba, orain dela 10 egun atarratzen nintzen, korrikaren abiadurarentzat, eta ongi iduritzen zait azkena ere egitea, lehena eta azkena. Eta niretzat erresa da, zenta emaztea hemengoa dut, orduan egiten ditut. Joan etorriak. Hasiera eta bukaera. Hori da. Hasiera. Aipatu diguzu, atarratzen korrika saiotxoa egin zenuela. Bai, Zer moduz joan zen? Bai, oso. Jende dexente ibili zan, tarterik hartu al zenuen. Sekulan ez genuen ikusi hainbeste jenderik atarratzen, eta oso ongi, eguraldi oso ona, giroa oso ona, bikaina, oso ongi. Ba, bai. Lakarrin zure herrian, atarratze inguru horretan euskararen egoera zein da, nolakoa da? Erran daiteke iparralde guztian bezala azken 30 urtetan beherakada bat ezagutu duela euskarak, eta baina, ni nahiko baikorra naiz eta ikusten dut gazteek asko badakitela, falta da pixka bat praktika edo erabilera, baina ikastolarekin eta eskola publikoaren elebidun sailarekin berriz lortuko dugu euskara biziaraztea Xiberuan eta Basaburuan. Oso ondo Jakes, gozatu gaurko eguna, zea gaurkoan ere korrika egiteko tartetxoa ateratzen duzun, Bai. eta gora korrika. <laughs> Mila esker, gora Eskerrik asko. korrika, bai, ale, agur. Ba, esan digu Jakesek atarratzen egon zela, emaztea Bilbokue, Zuberotik Bizkaira, korrikan moduen 7 lurraldeak zeharkatzen ditu, egoera oso ezberdina, hizkuntzak be bai lurralde ezberdinetan, 3 administrazioetan, zatituta dagoen herria ere badaukagu, hau guztia, azkenien lupaz begiratzen hasten bagara hain herri txikian, borrek ekartzen dizkigulako horrenbeste kontu be bai. Kepa, eta esaten gabiltzena sortze lan hori, zerekin zabiltzen galdetu behar dizut, eh? Aber antzerkiak idazten, sortzen edo Bai, zabiltzen. idazten. Pelikuletan bakarrik ikusten zaitxugulako azken Bueno, aldian, pelikulak baina orain dela 2 urte izan ziren, aurten estrenau die, oin ez dauket pelikulaik. Baina sortze lana bai. ze garrantzitsua dan esaten gabiltzena, Bai. vertebrazio lan hori egiteko. Bai, eta erreferentziak eukitzeko, euskeratik sortutako erreferentziak, ze uste dut oso importantiak diezela erreferentziak eukitzea hizkuntza baten, hizkuntza hori hazi dein be bai, ez? Eta jendia hezi dein, hizkuntza horretan dauzen erreferentiekin, orduen uste dut importantia dala, bai. Zertan bai, bai. zabiltz? Ba, oin, hasiko gara Xakeren ikuskizun berriakin, Sidari izeneko ikuskizun batekin, bixar bertan hasiko gara entsaioekin, irailean estrenatuko dugu, eta gero ekainean hasiko ditut, berriro elkarrekin izeneko antzezlan bateko entsaioak baita, Txantxakakin, osea que urte oparoa, aurtengoa be, pozik, pozik. Ze ondo lan da lan Lan da Iban lan. beste horren beste. Ba, beste horren beste oso gustua disfrutatzen, eta azken aldi honetan baita ere oso jarritan nago ni korrikakin. Osea, bai korrikakin, baina maratoi erdixek, maratoiek, eta bai, atzo adibidez, Zestutik Azkoitiko Azkarateko tuneleaino maratoi erdi bat inun, korrikakin batea. Bai, 22 kilometro egin nitun, korrikan alde, euskararen alde, eta gero, ba, bueno, maratoi erdixek Donostin, eta Euskal Herrire asko gustatzen zait etortzi batiz bat, ba, korrika egitea, eta gero baita ere, ba, bueno, sare sozialetan a tope, bai oso pozik nago ikusten nola azken aldi honetan zenbat aidan bultzatzen eta zenbat jende ateratzen zaiten, bai TikToken, Instagramen, euskeraz, ze bai, izen dala borroka bat baita ere, ez? Urtiekin hor ibili geala euskerazko eduki sortzaileek, aber nun dauden, nondik ateatzeien, hor dago borroka hori. Eta oso pozik nago ikusten nola azken aldi hontan hainbeste referente berri dauden euskal sortzaileetatik eta TikToken agertzea eskiten nien bideoak euskeraz, benetan, asko pozten nau eta asko kontsumitzen ditut. Así que oso pozik nago, gora euskal sortzaileak eta gora bai euskera eta gora gu, viva gu. Eta zuzeneko seinale horri pixka bat, erreparatuz, 12:15 inguruan zen heltzekoa, korrikaren lekukoa bere helmugara, Donostiako, Bilboko barkatu, Gipuzkoako <laughs> eskema etorri zait, barkaidazue, Bilboko udal inguru honetara, eta ordu laurden pasatxoko atzerapena honezkero badu, beraz geure kalkuluen arabera esango dizuegu 12:30 pasatxo helduko dela, oholtza alboan dugu, eta bertatik bertara entzungo dugun, mezua izango da, ikusten duzue jendez lepo dagoela dagoeneko, eta azken lekuko hartzeak kontatuko dizkizuegu noski Ordua hurbildu ahala ja betetzen, hasi da. Ze plan zuek gaurko esaten gabiltzelako aldarrikapena egingo dugu, gure eguneroko lanarekin Kepa egiten dugu, Bai. Hizkuntzaren alde, egiten dugu gure izaeraren alde, baina bada garrantzitsua be bai festan egotea, festan ospatzea, eta bada garrantzitsua elkar ikustea. Elkar ikustea Tarteka. eta komunidade sentsazio hori eukitzea, eta horrelako festek Eta elkarrekin ospatzea, bada ospatzea, eta ikusgarritasun bat emote utzielako be bai gauza honek, orduen nire asmoa gaur, ba, hoixe ospatzea. <laughs> Galdera zehatzago egingo dizkizuegu, zein da zuen plana? Jakin nahi dugu, zein da plana zehazki? Akaso guk ere antzerako zerbait egiteko, Ilaski? Ospatzen atzotik, eh? Osea, atzo asko, claro, eske, claro, atzo askoitik pasa zan, askoitin juerga ederra bota genuen euskerian alde beti, Ordu gutxi in ditugu lo, baina hemen gaude. Bat gutxiago gainera. Bat gutxiago, porque ordu bixetan hirurek zien de repente. Eta esaten zenuen, ai ama, baina hemen gaude. Eta gaur, karri dut tortilla patata bokadilloe, eta Bilbon egun pasa. Eguzki ederra atea du, preokupauta geunden, a ber, eurixe ingo altzun edo ez, baina. Itxura ona dauko. Zertxobait Busti gara, egin dugu, baina, bai, bai. baina joan zaigu, ostarteak nagusi dira une honetan. Ikusten nabil, Erikarekin etorri zara. Kepa? Bai, ontxe elkartu naz Erikakin eta bitxu Miren be bai, eta Xanti eta... Ah, beitu hor euren, Bai. Miren, Bai. umiegaz be bai hor, aktoreak. Bazarete lagunak, gustatzen zait hori. Kepa be bai. Nik, eta zema laguntzen zareten elkar. Bai, nik, gaur egun dauzkaten lagun zirkulu handixenak lanbidetik egin jako lagunak die. Oso polita da hori, bai. Behar duelako. Bai, behar duelako. Banakako lanak dira, banakakoak gara, baina danok talde handi bat osatzen dugu be bai. Gure lan asko egiten da taldien, eta oso importantia da talde horrek ondo funtzionetia, eta gainera lortzen bozu ba harreman berezi hori edo konexio berezi hori, ba askoz hobeto. Orduen, ba holako egunetan be elkarrekin. Ba hementxe, Kepa eta Iban, ikusten dutelez hemen ja bazabiltzatela lagunez oso ondo inguratuta be bai, bat, eskerrak emon, etortziarren programara, gurekin bat egitearren, zorte on, proiektuetan, bai, eta zuei oso baita ondo ere eskerrik ibili. asko egiten duzuen lan guztiagatik. Gaur oso ondo pasa. Berdin. Ospatu. Guk ere ondo pasatzeko tartea ere hartuko dugu, Ilaski. Seguru baietz. Zuen pista akaso gertu jarraituko dugu, ez joan oso urrun, mesedez. Plazer bat, zuek ikustie. Berdin. Aupa zuek. Ondo ondo izan, eskerrik asko. Eta gu itxaroten eta jendea hurbiltzen udaletxe, bueno, ba, alde honetara, ba, zubiko, irudiak ikusten ari gara, 12:21, ba, bueno, atzerapen horrekin, datorkigulako, korrika, berehala ikusiko dugu, nola amaitzen den, korrikako azken kilometroak hementxe biziko ditugu, mezua nork idatzi duen ere jakin behar dugu, aurretik bestelako gonbidatu batzuk, Garazik, beste gonbidatu bat, Garazi? Bai, hementxe nago Aina Marinekin Zer moduz, zer? Etorri zaretela asteburu pasa esan didazu, ezta? Bai, atzotik, bai. Eta nondik etorri zarete? Saratik. Handik ere pasa da korrika, zuk han korri egin zenuen? Bai, astearte arratsaldean. Eta ze, giro ona zegoen edo nola zegoen herria? Zerbait egiten duzue korrika datorrela eta prestaketak eta egiteko? Aurten ez da ekitaldi berezirik egin, orain dela 2 urte egin zen bertso saio txiki bat eta aurten ez. Eta zenbagarren korrika da zurea aurtengoa? Hainitz, nere adinean, ja 2 urtetik egin dut, orduan ez ditu ia kontatzen ere. Eta gaurko zein da zuen asmoa? Hemen zaudete korrikaren mezua entzuteko zain edo eta hau eta gero zer egingo duzue? Aperitifa, pintxo batzuk jan, lasai pasatu arratsaldea eta bortzak aldean etxe alderat. Ongi, eta zure ustez, orain badakizu bolo-bolo dabilela nork idatzi ote duen mezua eta zure ustez nork idatzi du? Ideiarik ez, ez. Apustu egin beharko bazenu baten alde? Maialen? Maialen? Lujanbio. Agian. Izan daiteke, ikusiko dugu. Emazte bat, agian. Hori da. Oso ondo, ba, mila esker, Aina Mari, egun ona pasa. Gauza bera, mila esker. Hortxe, zuena da hitza. Bilboko zubia honezkero, jendez lepo daukagu Ilaski, eta lehen aipatu dugu, ezta? Atzerapen zerbaitxorekin badatorrela korrika, motelduko du gainera laster pausoa, eta oker ez baldin bagabiltza, 3 4 2 4 zenbakian. Halaxe, zuzen esan dugu, 3425garrena bete berri, eta lekukoei dagokienean, une honetan, emazteen aipamena egin berri dute, ea mezua emazteen eskutik ote zetorren, lekukoa oraintxe bertan, korrikak, Euskal Herriko mugimendu feministaren, eskua darama, eta horren euskarri esan da bezala, emazteak, emakumeak protagonista, azken txanpa honetan, eta gonbidatu bereziak ere berehalakoan, momentu batetik bestera, halako batean, arrapaladan, momentuan harrapatu eta badator, ezta? Minutu baterako lapurtuko dugu. Hemen, Minutu bakarra. irratirako egondalako. Aurretik pasean ikusi dugu eta ez zara eskapatu. Lorea, ez zara eskapatu. moduz? Bilbon azken korrikan iritsi zenien, mezuaren egilea zeu izan zinen, ze momentu hunkigarri izaten dan hau, eh? Bai, oso hunkigarria. Zuk ere badakizu iazki zer izaten dan hori. Ze ederra dan. Eta pentsatzea orain norbait egongo dala, alegia mezua idatzi dun hori. Ze urduritasun, ze edukiko dun, bai, hori gogoratzen denik. Momentu aurreko bereziki Aurreko, ba, ez dakit, ordu laurden, 10 minutu horiek, ez? Ordura arte, bueno, baina ja, ikustezunen jendetza eta mezua irakurri, lasai, ondo, en fin, Lorea, justu oraintxe gainera, Euskal Herriko mugimendu feministaren lekuko hartzea da une honetan, eta akaso korrikako mezuak ere, aukera hori ere eskaini du edota lekuko hori ere eman du, emazteen, emakumeen ahotsa ere izan dela lekukoaren mezua, eta azken edizioetako egileok ere horren lekuko bazarete. Bai, azken ediziotan emakume dexente pasa gara, eta hola segida xamarrean, ez, tartean, bakizu, parentesiak osatuz bezala, baizik, segida xamarrean, eta, bueno, nik uste dut, AEK eta korrikak beti daukala begi ona, bueno, jakiteko zer dabilen, zer ez dabilen, nori eman hitza, osea, hitza ematen dion horrek zer ordezkatzen duen, eta bueno, horretan nik uste dut oso adi egoten direla, eta ziur nau, aurtengo mezularia ere izango dela aproposa eta momentuak eskatzen duna edo momentuari erantzungo dion mezu batekin etorriko den norbait. Ohorea da niretzako ere bi mezulariren alboan egotea, <laughs> gaur oholtza honetan, korrika heltzear den honetan, eta gure eskuren txanda da, aipatzen zenutenaren harira, korrikak baduela halako begi fina eta gure eskuk, korrika honetan ere izan du parte hartzea, erabakitze eskubidea ez emakumeena bakarrik, gizarte osoaren erabakitze eta ahalduntze hori ere islatu nahi izan duelako, ezta? Bai, bai, nik uste dut, ahalduntzearen ideia eta pixka bat kolektibotasuna, ahalduntzea izan liteke norberarena, bizitzaren alor askotan, baina hizkuntzarenean da beste gehienetan bezala, erabat kolektiboa izan behar duen zerbait da, eta bueno, uste dut korrika bere horretan hori dala, ez? Ahalduntze ariketa bat. Euskararen aldeko, euskalduna gara, euskaltzalea gara, euskararen alde gaude, eta hori, ba, bueno, goazen taldean, elkar indartzea eta elkar egitea, ez? Orduan, uste dut hori garrantzitsua dela. Konpartitzen dugun sentimentu hori, eta danok, bueno, herrikide egiten gaituen sentimentu hau, honelako egunetan, bueno, oilo ipurdian, nabaritzen, zaiguna. Lorea, eskerrik asko hortxe, harrapatu zaitugulako, eta igo zara gurekin, tartetxu bet egoten, oroitzapen hau gogoratuko ditugu orain. Mezua entzuten dunien, plazer bat beti zu ikustie. Eskerrik asko, Lorea. Mila esker. Eskerrik asko, Lorea. Ondo izan. Eta Oinatzen gara goaz. Ez diozu Loreari galdetu ea ze plan duen? Bai, Ilaski. Bai. Euskalduntze ariketaz jardun duzu eta nire alboan dudan gonbidatua, ba, halako ariketa egin duenetako bat da, Alejo da bera, argentinarra, baina Getxon biziena, Alejo, egun on. Kaixo, egun on. Zer moduz, korrikako festa honetara batuta zu ere? Ba, oso ondo, oso gustora, eta ni orain duela urte asko etorri nintzen Euskal Herrira eta oso pozik, asko gustatu zitzaidan euskara ikasteko prozesua, eta justu atzo gainera korrika egin genuen Tolosaldean, ze beste argentinar batzuekin, hartu genuen kilometro bat, eta korrika egin genuen, pues, euskal diasporen izenean, eta oso polita izan zen, eta oso gustora, eta gaur ja kalez jantzita eta jaia egitera. Zure lehenengo esperientzia izan da korrikan edo aurrez ere parte hartu zara? Bai, bueno, lekuko eramailea izatea tokatu zitzaidan, eta hori lehenengo aldiz, eta ba, oso hunkigarria, oso polita, eta ja aurreko korriketan egon nintzen, ba, hori, pues, kalean jendearekin, baina gaur pankarta aldean, eta oso ondo, eta oso ondo. Argentinarra izan da, halako egitasmo bat irudikatzea bakarrik zaila izan daiteke hizkuntza baten alde egiteko. Zer iruditzen zaizu zuri halako egitasmo bat euskararen alde egiteko? Ni sinestezina iruditzen zait, pentsatzea, hainbeste egunak pasata, momentuz oro badago pertsona bat korrika egiten lekuko batekin euskararen alde, esaten, bueno, gu ere gure izateko nortasuna aldarrikatu nahi dugula, eta ba, oso polita iruditzen zait, eta hunkigarria be bai. Horregatik parte hartu nahi genuen be bai. Bueno, korrika pixka bat atzerapenarekin datorkigu gaur Bilboko udaletxe honetara. Bueno, zein dira, pentsatzen dut lekukoa hona iristen denean, mezua, egilea ikusiko dituzuela, eta gero egunerako zein da zuen asmoa? Buah, ez dakit nori izango den, egia esan, ez dut ideiarik, baina seguraski egongo da lotuta, pues, modernitatearekin, eta nola aldarrikatu ahal dugun euskara gaurko munduan, mundu globalizatu honetan, gure zatia aldarrikatzeko, eta bueno, gero, entzun ondoren, ba, hortik ibiliko gara, Arenalen, eta hori, zerbait jan, gozatu, dantzatu, eta hori, egun polita pasa, hori da asmoa. Bikain ba, Alejo, ba, eskerrik asko, eta zorionak egindako ahalegin horregatik, ondo segi. Zuei eskerrik asko, agur. Eta zuzeneko irudi horiek jarraitzen segitzen dugu, Bego Atxa ikusten dugu lekuko hartu berri, sare herritarraren izenean, eta aurretik 11 kolore ikusi berri dugu, eta 11 koloreren aurretik gure eskuko Najoa adi, akaso Euskal Herri berri horren erakusleiho ere bada, hain zuzen ere erabakitze eskubidearen lanean ari den Sahara komunitateko emakume euskaldun belaunaldi berri horretako emakume euskaldunak 11 koloreri lekukoa pasata, eta esan da bezala Bilboko erdigune hori zeharkatzen une honetan korrika, eta Ilaski aipatuko dizuegu, lehen ere esan dizuegu, atzerapen pixka batekin badatorrela, berez 12:15 inguru horretan espero genuen geure alboan mezugileen unea, baina zertxobait atzeratuta, esango dizuegu 20 minutu inguruko tartea beharko duela, beraz laurden gutxi inguru horretan izango dela, esan da bezala, izugarrizko jendetza batu duen korrika eguraldiaren lagun duguna azkenik. 3428. kilometroan gaude, eta esandakoa, bueno, ba, azken kilometroak ikusiko ditugu. 6 gune gaur kontzertuak egongo dira, puzgarriak egongo dira umeentzat, gazteentzat, nagusiagoentzat, guneak, eta denetarik izango da. Ba, besteak beste ikusgarritasun hori ematen ari gara gure hizkuntzari, eta hemen bueno, ba, aldarrikapenez gain, oso ondo pasatzeko tartea ere izango dugu. Horregatik Janariak, edariak, ez diozula karpak. galdetu Loreari, ea ze plan zuen, denei galdetu diogu, Lorearen plana ere izango da ez da egun pasa egitea. Seguru oso ondo inguratuta dau beti, Ziur baietz. Lorea, eta seguru baietz. Hortxe zuzeneko irudiak ikusten ari gara, eguzki ederra daukagu orain, euria ere goizean egin du 12:30 pasatxo direnean, eta ikusten genuen hasieran nola Atarratzetik abiatuta Bilbarainoko bidea egin duen korrikak. Zenbat momentu, Ekine, bueno, ederra izaten da guretzat ere bai, komunikatzaile moduan zubi lan hori egitea, ez da gertatzen ari dena etxera erakartzea. Zalantzarik Egin duzu gabe. eguneroko jarraipen hori. Zer konkitu zaitu, zer aipatu 24. korrika honetatik? Ba, deigarria egiten dena da gainera, zuzeneko erretransmisio hauek ez dira oso ohikoak, hain luzeak behintzat, ezta? Hiriburuetako erretransmisio edo jarraipen zuzeneko horietan esate baterako, deigarria da nola auzoz auzo, hainbat eta hainbat norbanako enpresa, ostalari, elkarte, instituzio, ikastetxe, zaintzako langile, garbitzaileak, suhiltzaileak ikusi ditut, aipatuko nizuke Lodosako suhiltzaileen etorrera ere ikaragarria izan zela, bertan egoteko aukera izan nuela, edota Castejon bezalako herri industrial bat, Erriberaren hego alde horretan, ezta? Ikaragarria da, nola zuzeneko horietan ikusten duzun, milaka herritarren konpromisoaren erakusleiho izatearekin batera ariketa bat dela, ezta? Eta ariketa horrek arrastoa uzten du, zorionez, eta euskararen hizkuntzaren erabileraren egoera kolokan egon arren, ikusten da atxikimendurik ez dela falta, beraz, uste dut, gizarteak oro har eta instituzioek, entzungor egin baino, parte hartze horretatik ere urratsak ematen segitu beharko luketela. Eta gero metafora handi hori, ez da? Eta seguraski korrikak horregaitik batzen gaitu be bai, metafora handi hori eskuz esku dabilen lekuko hori, ba guztiok, osatzen dugulako herria, ez da? Eta korrikaren metafora handi hori lurraldetasunari dagokionez, 7 lurraldeak zeharkatzen ditu, gure hizkuntzari jarraituta, gure herri osoan, korrika eta dagoen lasterketa da, lasterketa erraldoia, eta hori be bada, lortu nahiko genukeen metafora handi hori, ez da? Bai, eta batzeko duen izugarrizko gaitasuna. Aniztasun oso handia ikusi ahal izan dugu, lehen aipatu duzu, ez da? Administrazio aniztasuna duen herria da geurea, eta administrazio guztien parte hartzea izan duen korrika izan da, hori ere nabarmentzekoa da, eta euskaltzale edota euskal hiztunen eskubideen bermearekin bat egiten duten ordezkari politikoen parte hartzea izan duena, parlamentuen ordezkaritza zabalena izan duena, hain zuzen ere, eta honek zer esan nahi du? Ariketa edo praktika dela, une honetan akaso, eragin beharrekoa, pendiente dagoena, adostasuna zabala delako, inor gutxi geratuko delako errepide bazterrean, korrika honetan parte hartu ala ez, ziur guztien batasuna lortuko duela. Eskuz esku, mezu hori,. Hartzen ari dira eta, bueno, ba, alderdi ezberdinetako kideak une honetan korrikaren testigua eramaten. Hori da, eta esan genezake azken batean, une honetan ikus genezake esate baterako Euskal Herria Bilduk eta Eusko Alderdi Jeltzaleak Geroa Bairekin batera, eta ziur EH Bai nolabait ordezkatuta baita ere azken batean, Euskal Legebiltzarretako gehiengo osatzen duten alderdiak direla, eta hori ere esanguratsua bada, pentsatzen dut korrikako antolaketak ere lekukotza honi tarte egin nahi izan diola, Euskal alderdien gehiengo horrek euskarari pulsua eta hauspoa ematea benetan garrantzitsua delako instituzioetatik hasita, instituzioetako lotura duten gainerako ariketa gune guztietan garrantzitsua izango delako hizkuntzari auzi politiko bezala behar bezala erantzuteko. Ba, Oinatzen gara goaz, ze une honetan azken kilometro horiek ikusten ari gara Bilbotik korrika, azken uneraino jarraituko dugu. Oinatz, norekin zaude? Ilaski, hemen Iruñako familia batekin nago, ikusi duzu, argentinarrak izan ditugu, iparraldeko euskaldunak baita ere, eta hemen iruñarrak, egunon familia. Egunon. Egunon, egunon. Bueno, Iruñatik etorri zarete zuek, kontatu iguzue, ze plan daukazuen gaurko, korrikarik egin ote dezuen, zain zaudeten korrika animatzeko? Bueno, egin dugu korrika pixka bat, egin genuen Iruñan, gaur etorri gara hona, eta bueno, egin dugu pixka bat, eta gero pues, egun pasa hemendik, bai. Igandean ez da, pasa den igandean pasa zen korrika Iruñatik, jendetza ikusi genuen, zer moduzko eguna izan zen, nolako korrika saioa egin zenuten? Ba, egin genuen Atarrabian korrika, eta bueno, Atarrabia osoa, eta pasa zen bi aldiz, eta bitan egin genuen. Zuek iruñarrak zarete, euskaraz hitz egiten duzue zuen inguruan, kontatu diguzue. Saiatzen gara, beraiek nik baino gehiago, baina bueno, saiatu egiten gara bai. Eta zuek ze plan daukazue gaurko, kontatu? Zer egingo duzue? Nik ez dakit. Bueltatxo bat eman, eguna pasa, eh? Eguna pasa. Eta zuk? Bai, baita ere. Oso ondo familia, ba, gozatu egunaz, gozatu korrikaz, eta ondo ibili. Eskerrik asko, gero arte. Ba, familia guztiarentzako plana gaur, Bilbo Mukuru beteta udaletxe plaza aurrekalde hau. Maite Goñi, ze moduz? Kaixo, egun on, oso ondo. Holakoetan beti ondo. Lanean gaude, baina gozatzen gaude be bai. Gozatzen, beti ez dago esaterik hori, baina oraingo hau oso berezia da eta denak oso pozik. Eta gainera ikusten ari naiz irrati guztiak, Euskadi Irratia, Radio Euskadi, eta hementxe familia osoa, eta oso oso pozik. Bueno, badaukazu, EITB taldearen irratien ardura besteak beste, eta ze garrantzitsua dan Maite honelako egunetan hemen egotea, elkarlanean gabiltza geu be bai, bueno, euskal hedabideak, Euskal Herriko hedabideak bat eginda, honek ere batuko gaitu, honek ere batzen gaitu, eta zer garen, eta indar erakustaldi hau erakustea beze ederra izaten dan. Eta horrelaxe izan beharra dauka, ezin da beste modu bat egon, herri txikia gara, herri handia bestalde, eta elkarrekin jo behar dugu, eta elkarrekin beti. Eta horrelakoek erakusten digute, denok batera egiten dugunean, aurrera egin dezakegula, bestela nekez. Hori oso interesgarria da. Eta bereziki hunkigarria da niretzat, ikustea badakit irratiak ere egon direla, bestela, gaur goizean egon naiz hitz egiten, beste irratiekin ere, hemen egon dira buru belarri, eta gu ere saiatzen ari gara, eta esaten duzuena, elkarrekin beti. Ba, halaxe ikusten duzue zuzeneko irudietan hain zuzen ere, halaxe dela, ez da, aniztasun horren erakusleiho dela baita korrika ere, eta hedabideen arteko elkarlan honi esker, izan dadila euskarazko zapina, euskarazko aniztasuna, euskarazko nahieran hori egunerokoaren parte izatea, eta hau guztia ere korrikak biltzen du, noski baietz, eta uste dut horretan ere ekarpena garrantzitsua dela, ez da? Hedabide guztiok horretan bat egitea, ez da? Zalantza barik. Bai. Zer dauka korrikak, Maite? Horren beste Bueno, nik uste hunkitzen gaituena. Osagai asko ditu, ez da? Nik uste dut euskara erdigunean jarrita, beste ezerk ez du ilundu behar, eta korrika euskara da, eta gu euskara gara. Eta hori behin eta berriz eta ozen esan beharra daukagu. Ba, nik uste dut gainera azken minutu hauek bereziki hunkigarriak dira, Eta ni, bueno, gainera nire bizitzan zehar harreman oso estua izan dut baita ere korrikarekin, lekukoa eraman dut hainbatetan, eta niretzat, oso oso berezia da. Niretzat eta ikusi dan bezala, eta ikusten dugun bezala egunero, egun hauetan ikusi dugun bezala, niretzat bezala beste guztientzat ere, ez? Eta ia pixkanaka oraindik ere areago joateko indarra daukagun eta jende gehiago biltzeko, euskararen inguruan. Bueno, azkena zuzenean jarraituko dugu, gu hemen telebistaren bidez ari gara, irratiek ere, eta esan duguna, elkarlanean euskal hedabide guztiek bagabiltz, jarraipena egiten, guretzat badira egun ederrak hauek, Maite, lan handia, Lan handia. eskatzen digutenak, baina prestatzen eta egiteko, baina gero ze ederra izaten dan. Eta prestatzen, eta esan nahi dut, ze emozioz gainezka baita prestatzen dugunean, ez da gutxiagorako. Eta gero ikusten duzu zer dan hau eta inguruan daukaguna, eta denak merezi du, denak merezi du. Maite Goñi, eskerrik asko kiku bat egitearren guri be. Eskerrik asko zuei eta ondo amaitu. Eta Garazirengana goaz, gora euskara! Zubia zeharkatzear da, korrika gertu dugu eta Garazi ere zai dugu, aurrera Garazi. Kaixo, bai, hementxe nago bi ahizpekin, Argia eta Norarekin. Zer moduz zaudete? Ongi. Bikain. Nondik zatozte? Ezpeletatik, iparraldean. Hori da, eta asteburu pasa etorri zarete, ezta? Atzotik hor gira. Eta zenbat etorri zarete hemen zuen lagunak eta ikusten ditut? Bai, beste 10 bat. Bai, 10 bat naka jin gira gure aitamen gurasoen lagunekin. Bai, lagunekin. Eta korrika egin duzue Ezpeleta inguruan? Bai, Ezpeletan, Kanbon, Baionan. Atarratzen ere izan zineten, ezta? Bai. Joan gira Biatzerat, bai, joan gira, Kolegioarekin bai, eta lizeoarekin, gure ikastetxeekin. Ah, ongi da. Eta hasiera eta gaur hemen Bilbon amaiera. Zuen ustez, zeinek idatzi du mezua? Ah, ez dugu ideiarik. Ez dakit. Berba iparraldeko bat, ez dakit baten hor. Ongi da, minutu gutxi barru jakingo dugu nork idatzi duen, beraz, bien bitartean gozatu, eta horixe, hementxe bukatuko dugu zuekin da hitza. Idurre Eskisabelen eskuetan da lekukoa eta ikusten duzu honezkero korrikak pausua moteldu du eta dagoeneko oinez ari da gerturatzen azken metroak izango diren hauek eta mezua laster batean entzun ahal izango du, entzun edozein kasutan dagoeneko korrikaren deiadar hori Bilboko kale nagusi, hiribide nagusi hori honezkero betea delako eta zubia zeharkatzeko prest. Hortxe Euskalgintzaren kontseiluak hartzen du, lekukoa eta mezu barruan dagoen idatzi eta eurek hartu aurretik honela izaten da, AEKari ere eurek lekukoa emango diotelako. Vanessa Fernandez ibili gara elkarlanien ze moduz? Kaixo, oso ondo, oso Lan handia egiten, kultura eta gure izaera oinarrian jarrita, eta esker mezu bat zure aldetik. Esker mezua nola ez, lehenengo eta behin komunikabide guztiei, ez da, elkarlana lehenengo momentutik, be bai nola ez eskerrak AEK korrikako antolatzaile guztiei, eta nola ez, eskerrik asko gizarteari eta hemen gauden guztioi, ez da. Orain dela 10 egun egon ginen iparralden gogoratzen, eta beitu, gaur hemen hunkituta, laster jakingo dugu mezuak zer esaten dauen, eta eskerrak, eskerrak eta eskerrik asko. Ezin dut gehiago esan eta gainera oso hunkituta. Sortzaile guztiek egiten duten lana, sortzaile askorekin egon gara eta artistekin egon gara eta jendea badabil, gure hizkuntzaren alde, gure izaeraren, gure kulturaren alde, hedabideoi dagokionez ere, garrantzitsua da fokua jartzea gure izaeran. Ezberdindu nahi badugu behintzat. Bai, ezberdindu eta gero gure nortasuna dalako, ez da? Euskara sortu, euskaraz ekoiztu, euskara zabaldu, dala ikus-entzunezkoa, dala zinema, dala artea, dala euskal kultura. Horretarako gaude. Vanessa Fernandez iristen ari zaigu korrika eta hementxe jarraituko dugu. Eskerrik asko, Zuei eta eskerrik asko. benetan eskerrik asko egindako elkarlanagatik, benetan eskerrik asko. Eskerrik asko, Vanessa. Plazer bat, hortxe, ikusten dugu, udaletxeko zubian hartu dute, AEKako kideek testigua. Han Elordi ikusten dugu gainera, eta ikusten dugu AEKako, Bilboko euskaltegietako aurpegi ezagunak noski baietz, ikusten da aitortza bat ere egiteko baliatu nahi duela Ane Elordik, hunkituta ikusten dugu, eta esango dizuegu 11 egun hauetan zehar izugarrizko lana egin dutela, eta zuzenekoetan ikusi dut Ane Elordi hainbat tokitan, Iruñean ere ikusi nuen korrikan nola joaten zen aurretik ibilgailu berezian. Ba hortxe, zanpantzarrak adi-adi jarraitu beharko dugu AEKako kideen eskutik jasoko duelako mezuaren egileak lekuko hori. Eta hortxe AEKako kideen, bai, emozio hori. Atzerapenarekin, ordu batak laurden gutxi. Eta azken kilometroan sartuta berehala ikusiko dugu. AEKako antolaketa guztiak hartu du lekukoa. Lekuko horren barruan ze mezu dagoen. Hemen da korrika, hemen da AEK, tipi tapa, tipi tapa. Korrika! Tipi tapa, tipi tapa. Korrika! AEKako Nafarroako ordezkariak ere ikusten ditugu, Euskal Herri osoa ordezkatuta, eta euren artean lekuko aldaketak egiten dabiltza ikusten duzue elkarri helduta. Lourdes Etxezarreta, Nazio Kontseiluko kidea, eta Bizkaiko AEku ere, Ane Miren Uribe. Gora Bizkaia Euskalduna! Gora Bizkaia Euskalduna! Ba, azken lekuko aldaketa da. Eta hortxe, taldean. Ba, itxura du. Gazte talde bat ikusten dugu. Mezu gaztea datorrela dirudi, Ilaski. Korrikaren azken kilometro, azken metroak zuzenean, Bilboko udaletxera iristean jakingo dugu lekukoak zer gordetzen duen, ze mezu dagoen. Eta irudian ikusten duguna, 7 gazte eta mezu bakarra. Eta argazkia honela osatuta, 7 euskal gazte ikusita, 7 lurralde ere bagara, euskara gara. Eta 7 mezugile, ez da Ilaski? Ba, lehenengo aldiz, 7 egile izango ditu, mezu horrek iritsi dira, gazte hauek ikusten dugu besteak beste, bueno, bertsolari eta idazlea da, Oihana Arana, Leire Casamaiu kazetaria ere ikusten dugu, Elene Mingui, zinemagilea, Oier Iñurrieta, Aitzol Gil de San Vicente, Salbat Altzugarai, Berriako kazetaria be bai bertsolaria, Beñat Usue, eta hortxe zazpien artean osatu dute aurtengo korrikaren mezua. Eta esango dugu gainera, Gasteiz, Eskoriatza, Barakaldo, Tutera, Lapurdi, Ceuta, Hendaia eta Urepeletik datorrela mezua. Ba, halaxe ikusten duzue, 7 mezulari, 7 herrialdetatik eta euskal belaunaldia. Egunon, egunon Bizkaia, Araba, Gipuzkoa, Lapurdi, Nafarroa berea eta garaia! Eta Xiberua! Heldu gara! Iritsi da 24. korrika Bilbora! Zorionak Euskal Herria! Eskerrik asko bihotz bihotzez hemen zaudeten guztioi. Baita etortzerik izan ez duzuenoi. Telebistan ikusten ari zaretenoi, edo bihotza gurekin duzuon guztioi. Eskerrik asko eta zorionak korrikan parte hartu duzuen guztioi. Eskerrik asko eta zorionak lekukoa gau ta egun. Eskuz esku eraman duzuen guztioi. Lekukoaren atzetik joan zaretenoi. Erori eta zelan halan altxatu zaretenoi. Espero ondo egotea guztiok. Eskerrik asko benetan, 24. korrika hau horren parte hartzailea eta arrakastatsua egin duzuen euskaltzale guztioi. Duela 11 egun abiatu ginen Atarratzetik. Aurrera korrika! Aitzina! Oihukatu zuen Anek. Argi esan genuen orduan, Bilboraino ekarriko genuela korrika. Euskal Herria ekialdetik mendebaldera zeharkatuko genuela. Herri oso bat lotuko genuela. Eta herri oso bat bizirik sentiaraziko genuela. Eta lortu egin dugu. Bidean euskara gara! Ozen oihukatu dugu! Eta lortu dugu! Hemen dago lekukoa! Ongi etorri! 2175 kilometro, 3400 lekuko hartze baino gehiagoren ostean, hemen dago lekukoa. Eta zer dago lekukoaren barruan? Maitasun eskutitz bat. 24. Korrikaren ezkutuko mezua. Euskal Herriko 7 herrialdetatik datozen gazte hauek elkarlanean sortu duten mezua, biba zuek! Leire Casamayo Elkegarai. Elene Menju Larrinaga Bilbao. Aitzol Gil de San Vicente Pla. Oier Iñurrieta Garmendia. Beñat Usue Rosano. Oihana Arana Cardenal. Eta Xalbat Alzugarai Etxeberri. Gazteok, euskararen etorkizuna zuena den bezala, zuena da orain lekukoa, zuona da hitza, zuona baita mezua. Aurrera! Euskara gara eta hemen gaude! Eskutik eskura trazatu dugu gure herriaren gorpuzkera. Hatsanturik, baina aitzina eraman gaitu gorputzak. Urrats bat eta bestea, lurrean errotuz. Korrika dabilenean, izerdiz betetzen den gorputza da gurea. Borrokaren eta desiraren aztarnak harro daramatzana. Korrika dabilenean, taupadak azkartzen zaizkion gorputza da gurea. Asaldatu egiten dena, nekatu egiten dena, hunkitu egiten dena. Korrika dabilenean indar berritzen den gorputza da gurea. Etengabeko eraldaketak aberasten duena, beti aurrerantz doana. Sohutatik, Urepeletik, Tuteratik, Hendaiatik, Barakaldotik, Gasteiztik, Eskoriatzatik, pasatu den gorputz bat egin dugu. Basa, asfaltoa, belarra, area, zapaldu dituena. Lur zati bakoitzeko berbak ikasi dituena. Pauso sendoz dabilela dirudi, baino zalantzatia ere bada gure gorputza. Birpentsatu zalea, beharrezkoa denean iritzia aldatzen duena. Gure gorputzak esan nahi duen dena euskaraz da. Baina ez du esan nahi bakarrik euskara. Egin nahi du berba nekeaz, pozaz, botereaz, minaz. Egin nahi die orro batzuei eta irri besteei. Zenbat gara galdetzen genuenok, nortzuk garen ere jakin nahi dugu orain. Nondik garen, zergatik egiten dugun hau guztia, zerk sortzen duen gutasuna. Euskara gara diogu, Ez euskara naiz. Komunitateaz ari gara. Besoa zabalik dagoen gorputzaz, zeinak leihoak dituen begietan. Urrats bat eta bestea, gorputz bat egin dugu denona. Ez dezagula ahaztu hori, bihar, bakoitza berera itzultzen garenean. Euskarak egin du gorputza. Hizkuntzak eraldaketarako tresnak dira. Leku bat ematen digute bizi gaitezen. Euskarak herri hau eman digu. Horregatik mintzo gara izateaz, egiteaz. Euskara egin egiten da, baina izatea ez da edozein gauza. Izatea egotea ere bada, nonbait mugimenduan, borrokan. Urrats bat eta bestea. Aurrekoei jasoa dakargu ahots berrietan. Honaino heldu gara, bai, baina ez gara iritsi. Oraina berehala amaitzen da. Azal berrituta datoz munstro zaharrak. Baina gorputz bat sortu dugu. Askotarikoa, konprometitua, indartsua. Eta gaur hemen badago, egongo da bihar ere. Euskara gara eta hemen gaude. Hemen gara eta euskaraz gaude. Aurrera goaz, bazatoz? Korrika! Korrika! Aurrera korrika! Eta orain AEKaren izenean, AEKaren Nazio Kontseiluko ordezkaria, Lourdes Etxezarreta Artabe. Zorionak Euskal Herria! Zorionak! Eskerrik asko bihotzez, guzti guztioi. Esker aunitz, 24. korrikaren lekukoa eskuz esku Atarratzetik Bilbora ekarri duzuen guztioi. Mila esker, biba zuek! Eskerrik asko, 24. korrika posible egin duzuen AEKide guztioi. Eta korrika antolatzen lagundu diguzuen denoi. Eta eskerrik asko 23. korrikatik hona galdu ditugun AEKideei. Besarkada erraldoi bat haien senide eta lagunei. Iritsi da bai, Bilboraino, Euskal Herriko 7 herrialdetatik datozen gazte hauen mezua. Euskal Herriko 7 gazte, herrialdetatik bana. Gure herriko gazte euskaldun eta euskaltzale guztien izenean. Leire, Helene, Aitzol, Oier, Beñat, Oihana eta Salbat. Soiutatik, Urepeletik, Tuteratik, Hendaiatik, Barakaldotik, Gasteiztik, Eskoriatzatik, pasatu den gorputz bat egin duzue. Urrats bat eta bestea, aurrekoei jasoa dakazue ahots berrietan. Esan duzue honaino heldu garela, bai, baina ez garela iritsi, aurrera goazela eta galdetu diguzue, bazatozte? Erantzuna bistan dago, bai. Euskal Herriko gazte euskaldun da euskaltzale guztiok, hartu lekukoa, bagoaz zuekin pizkunde berri batera. Gazte, baina ez horren gazte zareten guztioi, euskaltzale eta euskaldun guztioi. Y también a las personas que todavía no habéis dado el paso de aprender euskera. Aux personnes qui n'ont pas encore fait le pas d'apprendre le basque. Ikasi eta praktikatu, praktikatu eta ikasi. Euskaltegietako ateak zabalik dituzue. Tenéis las puertas de los euskaltegis abiertas. Les portes des euskaltegis sont ouvertes. Zeren eta hizkuntzarik ez duen herri bat ez da herri izango. Un pueblo que no tiene lengua no será pueblo. Un peuple qui n'a pas de langue ne sera pas un peuple. Eta gu euskara gara. Euskara gara, bai, euskararen herria gara. Eta behin eta berriz esan dugu, gure herrian badago guztiontzako lekua. Berdin dio zein diren azal kolore, jatorri edo euskararekiko ezagutzak. Denon artean eraikita, azkenean aurkituko dugu gizarte zapalkuntza orotatik babestuko gaituen komunitate berdinzale eta zabala. Euskal Herri feminista, antirrazista, goxoa eta euskalduna! Baina hori dena lortzeko ezin da euskararen etorkizuna borondate hutsaren esku utzi. Euskara eguneroko erabaki bat da, egunero hartzen dugun hautua, egunero aktibatzen dugun konpromisoa. Denon ardura da, herritarrona, eragileena eta instituzioena. Eta batez ere, ordezkari politikoei dagokie babes juridiko eta politikoa ziurtatzea. Beharrezkoa da azken batean euskara ikastea doakoa eta irisgarria izatea, euskararen ezagutzaren unibertsalizazioan urratsak ematea eta erabilerarako espazioak sortzea, garatzea eta elkarlotzea. Ez gara folklorea, ez gara folklorea, euskara gara. Milaka eta milaka euskal herritarrok garbi adierazi dugu 11 egunez gutxieneko zein hizkuntza eskakizun nahi duen herri honek, Euskal Herri euskalduna. Hori da gure gutxieneko hizkuntza eskakizuna, Euskal Herri euskalduna. Gora Korrika! Gora! Gora AEK! Gora Euskal Herria euskalduna! Ba hortxe zuzeneko irudia Bilbotik une honetan, eguerdiko ordu bata eta 9 minutu amaitu da ekitaldiakin. Jarraitu egingo du. Eta azken ohar bat. Azken ohar hauek entzuten, baina gaurko eguneko egitarauari lotutakoak izango dira, eta egitarauak aurrera segituko du, baina mezuari helduko gatzaio datozen minutuotan. Eta deigarria egin zait eta lerroburu gisa atera genezakeena, oso erraz utzi dute gutxieneko eskakizuna, hizkuntz eskakizuna, Euskal Herria euskalduna dela eta AEKak mahai gainean jarri du gainera, ez da polemikarik falta izan azken egunotan, uste dut gutxieneko hizkuntz eskakizunari dagokionean titularra eman duela AEKak eta hori entzun berri duguna. Jendetza, txaloka egun honetan udaletxe aurrean gaude. Bueno, berehala AEKako kideekin hitz egiteko aukera izango dugu eta mezua idatzi duten gazteak ere etorriko zaizkigu oholtzara eta ze metafora handi be bai, zazpi gazte, lurralde ezberdinetako zazpi gazte eta guztiek gorputz bakarra osatzen dutela aldarrikatu dute eta bueno, ba, eurena dala etorkizuna, besarkada horiek orainean gaude, baina eurena da etorkizuna eta deialdi argia egin digute, aurrera goaz. Euskara eta hemen gaude esan dute gainera, eta lehen hitz horiek pixka bat berreskuratzen hasita, euskara eta hemen gaude, zazpi euskal lurraldeetako, zazpi euskal gazte, ordezkaritza horrekin osatu nahi izan du AEKak aurten mezua, eta mezu horretan islatzen dena euskara ikasi bakarrik ez, praktikatu egin behar da, eta babesa ere behar du gizartearena, instituzioena, eta egunerokoan euskaraz bizitzeko berme horiek jarri beharko guztiona. 11 eguneko lasterketa erraldoia izan da Korrika 2175 kilometroko eta jendea dantzan. Bai, osatu dute Euskal Herrian barrena ibili dan lasterketa eta 3436 lekuko hartze ikusi eta gero azkenekoak zuzenean ikusi ditugu eta hortxe zazpi gazte horien mezua Euskal Herriari lekukoan eskuz esku ibili zaiguna eta atarratzen abiatu zena martxoaren 9ean eta gaur martxoak 29 Bilbon jaso duguna eta Bilbora iritsita amaitu da korrika, amaitu da 24. korrika. Esan genezake ia amaitu dela, Ilaski. Oraindik ere gaur Bilbo handia izango da, korrika gune, bizi-bizirik izango dena. Baina korrika ez dugu egingo. Oinez joan gaitezke lekuetara. Bestelako kontuak egingo ditugu, baina korrikaren petoak ikusten segituko dugu. Dantza bai, horretan ez dugu zalantzarik. Zenbat musika, ikuskizun eta egitarau ikaragarria daukagu prestatuta eta, bueno, jendea dantzan ikusten dugu. Andonirekin gonbidatu bat eta jendea dantzan inguruan, Andoni. Beste gonbidatua dugu hemen, Ilaski. Zein zara zu? Ni Ibai Lekuona. Esan duzu Ikamatik zatozela, ezta? Horixe bai, Ikamatik. Bueno, korrikaren amaierako ekitaldia amaitu berri, bihar korrika egin beharrik ez da izango, bihartik aurrera egin beharrekoa, bestelako ariketa bat izango da euskaraz egitea, ezta? Horixe bai, oraintxe ekitaldiaren amaieran azaldu duten bezala, tokatuko zaigu 25. korrikara arte eta gerora ere bai, hor aldarrikatu dugun euskara gara hori jarraitzea lau haizetara hedatzen Euskal Herria osoan. Bueno, azken 10 egun hauetan, korrikan pentsatzen dut, gaurko egunaz gain parte hartuko zenuela, ezta? Hori da, bai. Ni Bartzelonan egon nintzen korrika hasieran, eta gero unibertsitatetako euskara taldeek eta ikamak hartu genuen kilometro bat Balmasedan, hor enkarterrietan ibili ginen hauspotzen pixka bat euskararen borroka ere bai. Bueno, eta orain, eguraldia lagun dela, festarako aukera bikaina da. Zer asmo duzu? Aukera paregabea, egonen gara hemen ikusten antolatu diren kontzertu eta ekintzetan, eta gero gauak ematen duena. Bikain, eskerrik asko eta ondo ondo ibili. Zuei. Gauak ematen duena, entzun berri diogu Ipar Euskal Herriko gazte honi izan ere gaur espero da, mezugileak bakarrik ez, zazpi lurraldeetako gazteak espero dira gaur ziur korrikaren herensu denek utziko duen isats egitarau horretaz gozatzen zalantzarik ez. Bai, itxaroten gaude ia oholtza honetan noiz jasotzen ditugun, besteak beste eurentzat ere momentu oso hunkigarria da, udaletxe eskilarran bizitzen ari direna, euren artean besarkatzen, elkar zoriontzen dabiltza, eta bueno, hitzartuta daukagun arren denbora apurtxo bat ere beharko dugu, aurrera egiteko hor, ikusi ditut etortzen, Pello Reparazen kantua zoragarria izan da. Bai. Hori ere aitortuko diogu, eta bitu, gozategin kantue, eta irratiko lankideak elkar besarkatzen eta dantzan ikusi ditugunean gau be hunkitu gara. Bueno, ba, lan handia izan dalako, 11 egunez etengabeko lana izan da, lankide askorentzat eta hain ederra izatea amaiera be. Eta korrika txikietan ere, nola Zetaken abesti hau ikusi dugun belaunaldi gazteenek ere nola ikasi duten buruz, eta aizu, erritmo oso interesgarrian eta batuan etorri da aurtengo korrika, eta kanta berritzailea izango zen askorentzako, ba begira, a zer nolako arrakasta izan duen, eta jende guztia dantzan jartzeko gaitasuna demostratu duen. Bueno, ikusten dugu oholtzara badatozela, bueno, ba, 7 gazte izan dira mezua idazteko ardura izan dutenak, lurralde ezberdinetatik etorritako gazteak, bueno, ba, bakoitza bere zereginetan ere, ba, badabilena, idazleak, sortzaileak, kazetariak, zinemagileak, denetarik, ikusi dugu, bueno, ba, azken mezu horren, idazketan parte hartu duten, gazte hauen, artean, eta, bueno, ba, esandakoa, ze hunkigarria eta ze ore izaten dan Bai, eta momentu hori be bai. Hemen gaude esatera etorri direla, ezta? Ze askotan, belaunaldi berrien, esku uzten da, baina konfiantza gutxi ezarrita, ezta? Eta AEKako ordezkariek esan duten bezalaxe, ikasi eta praktikatu, praktikatu eta ikasi, eta geure esparru guztietara eraman, ezta? Eta belaunaldi berriek horretan izango dute konpromisoa eta betebeharra baita ere egunerokoan, eta aipatu dugun bezalaxe, ezta? Gazte belaunaldi horrek euskal esparru ezberdinetan, honezkero lanean eta ikasle, berritzaile, ikerlari, zinegile, langile dabiltzan gazte guzti horiek izango dutelako etorkizunean ere euskararen biziraupenaren gako eta tresna lekukoa bera ere euren eskuetan. 24. Korrikaren, mezuaren egileak Oier Iñurrieta, Oihan Arana, Leire Casamayo, Elene Mengui, Beñat Josue, Aitzol Gil de San Vicente eta Xalbat Altzugarai izan dira, eta, bueno, ba, bakoitzak esan digu ba zer azpimarratu. Eta hementxe oholtza gainera datoz. Gerturatzen baditugu, honezkero. Bai. Ez dakit zazpiak iritsiko zaizkigun, baina zazpien ordezkaritza Bai, bat bai daudenekin, ziur. hasiko gara Eta besteak bai, beste. Guztiak datozkigu. Guztiak datozkigu oholtza gainera, ongi etorriak. Bueno, orain Oihana eta, Elene Leire behintzat, bueno, ba, mikrofonoarekin. Ze moduz? Ze moduz, zuek, Ah, bai. Oihana, ze hunkigarria, hementxe gaude, euskara gara eta mugimenduan gaude, zazpi gazte eta mezu bat. Bai, bueno, erronka izan da, ez? Zazpiron artean, idaztea mezua, bai izan da sorkuntza kolektiboko ariketa bat, elkartu ginen egun batzuetan eta danon artean, idatzi dugu. Orduan, bueno, ba, erronka izan da, baina erronka polita, eta interesantea. Eta nik uste dut, bueno, ba, zuek esango zue, baina emaitza nahiko txukuna izan dala, ez? Aupa zuek, eh? Ederra, eh? Ederra zuek ikustea eta zazpiak bat eginda. Leire, esan duzu euskara gara eta hemen gaude. Hori bera da, ez? Hori da erraiten duguna etengabean, hemen gaude euskaraz, euskararen alde, eta hori bera da aldarria, hemen izatea, izatea eta egotea, erran dugu nuentzia edo ñabardura hori egin dugu, azkenean ba, izate hori mugimenduan izatea, borrokan eta ekintzatik izatea euskara izate hori. Eta mezu bateratu hau nola osatu duzue? Zazpi lurralde, zazpi lagun, zazpi gazte, nola antolatu duzue hau? Ba, bueno, egin genuena da, elkartu egin ginen, Garaion sorgingunean egon ginen, asteburu pasa egiten, eta lehenengo egin genuen, ba, holako ideia jasa moduko bat, eta hor agertu zen gorputzaren, ideiarena, ez? Eta iruditzen zitzaigun interesgarria, bueno, ba, Euskal Herria gorputz bezala, irudikatzea, ez? Ba, askotan feminismoak eta transfeminismoak egite duten aldarri horrekin, ez? Gauzak gorputzetik pasatu behar direlako, aldarri hori egin nahi genuen, testuaren, markotik. Eta orduan hori topatu genuenean, ba, gero idazketa ariketatxoak eta egin genituen, eta bueno, ba, nolabait moldatu ginen. Oihana, ideia hori esan duzu euskara gara, izan, baina egin. Azpimarratu duzu bai, eta egin, eta egon. Etorkizuna zeuena dala, ere, esan dizuete, gazteak, sortzaileak, nola ikusten da etorkizuna eta nola ikusten da oraina? Bai, ba, hori da, da ñabardura hori, ekintzarena, egotea, eta gero etorkizuna, ba, hori aitzinean dugu eta aipatu ditugu azal berrituta datozen munstro zaharrak eta badakigu nolako garai zailak eta batzutan, ilunak izaten ari diren, baina ara, azkenean aldarria da, ba, guk, indar eraldatzaile edo hori euskaratik ematea, Euskal Herritik euskaratik, eta hortan da etorkizuna izatean, hemen gaude erran dugu eta azkenean horretan jarraitzea, ez, aitzina. Azken batean, oldarraldi garaiak ere badira eta historikoki hizkuntzari zor zaizkion oraindik ere aitortza batzuk oraindik ere gertatzeke, etorkizunari begira, ardura bat baduzue,. Mezugile ere bazarete, Euskal Gazte Belaunaldiak badu prestutasuna eusteko apostuari eta hizkuntzaren bermeari, etorkizunari eusteko. Bai, uste dut erakutsi nahi genuena ere badela Euskal Gazteria euskalduna badela, ez? Eta Euskal Gazteria euskalduna dela. Eta uste dut, azkenean gorputzaz mintzo garenean ari garela hortaz, ez? Ze gorputzaz ari garenean ez gara ari gorputz fisikoaz bakarrik, emozioak gorputzaren parte dira, pentsamenduak gorputzaren parte dira, gorputz politiko bezala ulertzen dugu korrika bera ere, ez? Orduan, uste dut guk adierazi dugula gure konpromisoa, ez? Aipatu dugunean oraina berehala bukatzen dela eta etorkizuna luzea dela, ez? Eta uste dut, guk eman dugula pausu bat, gentozen, ez? Azkenean beti esaten da, etorkizuna gazteena dela, orain ere bizi gara eta orain ere ari gara eta orain ere ekiten dugu, eta uste dut, AEKak guri aitortza hori egitea ere, badela polita, eta horregatik bukatu nahi genuen testua ere gonbidapen batekin, ez? Esaten, gu bagaude, zuek ere etor zaitezte eta goazen aurrera. Eta praktikara eramate horretan, gaur ere praktikara eramango da, ezta? Bilbo txiki utzi du korrikak eta gaurko egunean zehar gazteek ere izango dute, ezta? Praktikara eta gaur ere sendotzeko aukera hori, ezta? Bai, dudarik gabe, orain hasten da besta, aldajiak eginik, eta hori, aldajiak segituko du kajiketan, tragoetan agian, eta baina bai, hemen aipatu dute 12. eguna, eta agian hori da garrantzitsuena, korrikako 12. eguna. Biharkoa, erran dugu, ez dezagula ahaztu hori, nola da? Bihar bakoitza bere gorputzera itzultzen garenean, ez? Hori da. Gazteak eta ganorazkoek, zuek, aupa zuek, zorionak danoi, hunkitu gara zuek ikusten, gozatu asko ondo pasa, eskerrik asko mezu ederra osatu duzuelako, historikoa izan da hau, 7:00, aupa zuek, ondo pasa, eskerrik asko. Eskerrik asko, Bortxe mezuaren egileak eta irudia ikaragarria, 7 gazte dantzan elkarratuta, eta, goza dezatela, aupa zuek, Oinatz ere, badaukagu beste gonbidatu batekin, Oinatz. Bai, aski hementxe nago udaletxe aurrean eta Jagobarekin nago, Barakaldotik etorritako Jagobarekin. Kaixo. Bai, kaixo, kaixo, opa. Mezua ezagutu dugu, mezua irakurri da, zabaldu da lau haizetara, zer moduzko mezua iruditu zaizu? Beti bezala, hau oso hunkigarria, oso hunkigarria, oso polita, eta beti espero dugun gauza bat entzutea eta benetan oso hunkigarria. Aurtengo berrikuntza gainera ez idazle bakarra, baizik eta 7 izan dira, ezta? Bai, eta 7 gazte gainera, euren artean elkarlanean aritu diren bezala eta oso ongi, oso polita. Euskararen etorkizuna bermatuta dago. Espero dugu bai, ez behintzat, horretan gaude txikiekin, haiek ere ilusioz bizitzeko eta hori etorkizun horren bila, ez? Euskara gara eta euskara egin behar da, ezta? Hori da, eta iritsiko gara, helduko gara, seguro. Jagoba, eskerrik asko eta gozatu eguna. Bai, berdin, eskerrik asko. Ze korrika ederra, Ane, korrikaren ardura. Ze ardura handia dan, hasierako urduritasunak, baina amaituta, eta hain eder joan da, jendetza bildu da 24. korrikan, zorionak bihotzez. Eskerrik asko, ez da erraza, ez, gaur hemen bizitako guztia hitzez adierazten, baina Euskal Herriak erantzun dau eta gu oso pozik gauz. 7 gazte igo ditugu oholtzara eta, hemendik eta 25. begira badugu iparrorratza argi zehaztuta. Uste dut korrikak berak, baina kilometro gehiago egin dituela Ane Elordik. Ikusi dugu ibilgailuan aurrera eta atzera, korrika egin ahal izateko beharrezkoa den antolakuntza guzti hori egiteko, pentsatzen dut esker oneko hitzak ere izango dituzuela, AEKako komunitate guztiari, bolondres gehiago ere biltzen dira, korrikako batzordeak zenbat eta zenbait jende mugiarazi du korrikak. Bai, askotan, gu geu irudi gara, aurpegi batzuk gara, baina atzean dagoen jente guzti hori ez da ikusten, ez? Eta gaur be gurekin presente eduki nahi izan doguz, eskualdez eskualde, AEK sortzen dugun sare guzti hori, baina horrez gain gure inguruko jentea, ez? AEKkoak zuzenean, ez? Baina guk esaten dugun moduan, salpikatuak ere badira, eta horrelako zenbatek parte hartzen dauen, auzolan erraldoi honetan, eta Euskal Herriaren ekarpen hori barik hau dana ez litzateke posible izango. AEKaren Nazio Kontseiluko kideak zarete, Lourdes, esaten ibili zara, deia, eskerrak emon jendeari eta parte hartu duen jendetzari, ez dakit nik, jendetsuena izan da 24garrena, baina ikaragarria izan da, ze emozio bizi izan ditugun, baina, ordezkari politikoei deia be bai, ze garrantzitsua dan, helduak euskalduntzea, eskolatik kanpo geratu direnak, eta horretan zabiltzatela nien, eta horrek ere behar du laguntza hori, ezta? Bai, hori da, ez? Nik uste dut aurtengo korrikan argi utzi dugun kontu bat hori izan dela, ez? Helduen euskalduntzea lehen lerrora ekarri nahi izan dugu, Euskara gara mezuaren baita horretan, eta gaurko hitzartzean ere hori adierazi nahi izan dugu, ez? Helduen euskalduntzean ari gara, ze garrantzitsua dan horretan eragitea eta zer esan handia dute arduradun politikoek horretan urratsak eman behar dituztelako azken finean, ez? Unibertsalizazio horretan eskatzen genuena. Bixente, baina gaur korrika amaituta festa ere badaukagu, 7 gazte, hunkituta, zeuen begizetan ikusten da, hunkipen hori. Zer dauka honek danak ikaragarria da, korrikarekin lortzen dana, eta guztiok sentitzen duguna, ez da? Bixente, nola bizi da zeuek barrutik horrenbeste eskaini eta gero honi? Prozesu luze izan da ere bai hautatzeko eta ideia horren garatzeko, eta azkenean gure erabakia hori izan zen pizkunde berri batetara joaiten bagira, 7 lurralde horietatik pasako da pizkunde berri hori. Eta gure gogoetan izan zen 7 gazte behar ditugu lurralde bakoitzetatik, eta sartu ginen harremanetan horiekin. Ekoiztu zuten bikaina haien mezua eta eman dute hemen. Atarratzetik senditzen den gainera Euskal Herriak ulertu zuela gure mezua, gu gara, euskara garela, eta 10 egunez, Euskal Herriak erantzun du. Bukatze alderan, unibertsalizazioaz hitz egin duzue, aldarrikapenean irisgarritasuna ere aipatzen da, euskarak irisgarria izan behar du eta bermeak ere behar dira. Berme horiek 12. eguna aipatzen zuten, lekukotza osatu duten gazteek, 12. eguna, datozen egun asteetan ere zein izango da eskakizuna? Berme horiek, ikusi eta polemikarik ere ez dela falta izan, zer behar du euskarak eta korrikak utzitako arrastoari ze nola eman behar zaio segida? Nik uste dut oso garrantzitsua eta mugarria gakoa badala Lourdesek botatako azken esaldi hori, ez? Gutxieneko hizkuntza eskakizuna Euskal Herri euskalduna. Eta datozen hilabeteetan horretan lanean, jarriko gara buru belarri, egindakoak, baloratu eta aurrera begira jartzeko 12. egunean tartean euskaltegietako ateak ere zabalduko ditugu dohainik, jentea korrikara gerturatu bai, baina euskarara be etor daiten eta praktikatzeko eremuak ere eskainiko dira. Beraz, gogoa daukanak aukerak ere izango ditu. Ikasi eta praktikatu, praktikatu eta ikasi, ezta? Lourdes Bixente eta Ane, ze lan zoragarria egin duzuen, ze zoriontsu egiten gaituen horrek. Astindu, astindu pixka bat Eskerrik asko egindako lan guztiagatik, gozatu gaur merezitako, atseden hartu bai, hurrengo egunetan, eta mila esker asko eman diguzuelako 24. korrika honetan ere bai. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Txe, elkarlanean, Ekine, plazer bat. Beste edizio batez, aitortuko dugu plazer hutsa dela eta elkarlan honek beti ere indartu eta ahaldundu egiten gaituela emakume kazetariok ere. Noski baietz. Eskerrik asko bestalde horretan, korrikaren amaiera zuzenean jarraitu duzuen guztioi musu handi bat, euskara gara, bihar ere bai. Ondo izan. Agur. Santa Grazitikan, zarra gaztelura, eta Errigoraren auzolan eredua, eskutik eskura, hori ere bagara. Sorgin baten azken kanta itoizko kaletan. Zer gara euskara beraz bagara, Maxux eta Erramunen herrian. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Xiberutikan mendebaldera. Junkeraren fandango berri bat bezala, iraila berri baten bila. Korrika, arranoaren hegaldia, lumadi berria. Korrika, irrintzi zahar bat dago gaztetan, gailur berrietan. Basurdearen aztarna gara, elorretatikan, Agurain aldera. Larruz eraikitako milaka txola, Dajlatik Gazara,. Eskutiz baten bide luzea, Xiberutikan mendebaldera. Junkeraren fandango berri bat bezala, bidaia berri baten bila. Korrika! Arranoaren hegaldia lumadi berria. Korrika! Irrintzi zahar bat aho gaztetan, gailur berrietan. Lau buru bat garto batean baino euskara gara. Ilargirik gabe marea gora, nola bestela, nola bestela. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Xiberutikan mendebaldera. Junkeraren fandango berri bat.